Basque. We are Basque. Bueno, egunon guzti hori, hemen gaude Gipuzkoako Klasikako 2025ko edizioko streaming emisioan, irudiekin hasi gara ja, irtera ematear da, 10:30 puntuan izango ditugu txirrindulariak errepidean eta hortxe da salida. Lazkaotik abiatu eta Lazkaon amaituko den lehenengo etapa hontan. Txirrindulariak gaurko egunean 88,5 kilometro egin beharko dituzte, Lazkaoko herriko plazan irtengo dira, eta bertan bukatuko dute baita ere, Larraitzeko gaina, Gaintzakoa eta Lazkao mendikoa igaro ondoren. Tartean baita ere, 3 tarteko helmuga izango dugu, Legorretako pasadetan, 21. kilometroan, 52an eta 84. Toda la carrera, luego ya nos lo agradece. Lehenik herritik irten arte irtera neutralizatua izango dute txirrindulariek, eta behin herriko kanpo kaldera iristean, benetazko irtera emango da, eta lehen atakeak ikusteko aukera izango dugu. Esan bezala, lehenengo irtera gunetikan, Lazkaotikan Aleirako bidea hartuko dute txirrindulariek, Malda bera antzera egiten duen bidea da, abiadura hondean jetxiko dira bertaraino txirrindulariak, eta erasoak ere bertan izango dira, esan bezala tarteak egiteko zailtasunak dituen bidea da, oso bide azkarra bai da, baina behin alegin dira egin eta gero beranzko bidea aldatu, eta Maldan gora hasiko dira lehen eraso esanguratsuak iristeko zen. Tartean baita ere aprobetxatu nahi dugu, antolakuntzari eskerrak emateko, eta baita bai gaurko proba eta biharko proba egitea ahalbidetu den babesle guztiei. Tartean, Lazkaoko udala, Lazkaoko txirrindularitza sailarekin, Donostiaren elkartea eta Donostia Kirola baita ere. Tartean, Gipuzkoako txirrindularitza antolatzaile nagusi bezala. Eta, azkenean proba hau aurrera ateratzen lagunduten babesle guztiak. Tartean, aipatu ditzakegu Insaluz, Orbea, Irizar baita ere. Horiek baita ere, klasika hontako maiotak babestuko dituzten enpresa dira. Bereziki baita ere gaurko etapa, Irizarrek, Hanpok, Orklik, Ulmak, Ziklos Lazkaok, Lore Kolore eta Itxurrenek babestu dute. Eta, aipatu dezakegu UCI mailako lasterketa dela hau, eta maila Europa eta mundu mailako txirrindulari honenak dauzkagula irtean. Pelotoi erdila esan dezakegu euskaldunak direla eta beste erdia talde internazionalak. Tartean 3 talde holandez dauzkagu, beste 3 Ingalaterrakoak, 7 talde frantses, belga bat, portugaldar bat eta 14 talde euskaldun. Tartean, Bizkaiako, Arabako eta Nafarroako selekzioak dauzkagu eta Gipuzkoa mailako junior talderik onenak. Aipatzekoak dira, Dan Digman txirrindulari holandarra, Hagens Berman Jaiko taldekoa, eta Johan Blanc, Stade Toulousen taldeko txirrindularia, orain dela aste batzuk Tour de Carmusin
UCI mailako eta Kopa Frantziako lasterketa irabazi zuen txirrindularia, ziur zer esana izango duela bai gaur eta batez ere biharko proban. Eta esan bezala, laster beteko dituzte neutralizatutako lehen kilometroak eta 0. kilometroa nazional batera irtetzerakoan izango da. Hemen Lazkao irterako errotonda handian gaudela ikusten dugu, segituan gasolinera paretik pasako gara eta nazional batera bidean tropelean ez baldin badago arazorik, ez erorikorik, ez zulaketarik eta bar, irtera emango da. Ikusten dugun moduan txirrindulariak elkarturik doaz, abiadura erregulatuan, zain gaude irteera noiz emango den, eta Imanolek aipatu bezala, maila internazionalean ondo dabiltzan txirrindularia ditugu gaurko pelotoian, eta berak emango duten ikuskizuna gogoan garri gaude. Ez da aztu behar Euskaldunak ere baditugula bertan, Euskaldunak ere maila oso honean dabiltzala azken aldian, beraien artean ere badira izena aipagarriak, espero ditugu etapan zehar bere inguruan hitz egingo dugula. Hor aurrean jarrita ikusten dugu adibidez Aimar Fernandez de Gorostiza, ez du aukerari galdu nahi gaurkoan eta ikusten da karrera lehiatzeko asmotan etorri dela. Pelotoia nazionalean sartzear, lehen kilometroarekin hasteko gogoz, neutralizatua bukatzeko gogoz, eta lehen erasoak ikusteko puntuan gaudela ikusten dugu, talde ugari pelotoi buruan, eta edozein momentutan epailmaiak ondo ikusten duenean abiatuko da karrera. Esan bezala ez, hor Ipar Makinari makiko txirrindularia, Aimar Fernandez de Gorostiza Oiartzu Barra dago auto batzean, tartean Biberos San Anton Marduko txirrindulariak ere ikusten dira, talde frantziar asko, iparraldeko taldea, Arabako selekzioa, badaude Gipuzkoan, Gipuzkoako selekzioari esker, maila honetako karrera desente korritzeko aukera izan duten txirrindulariak, tartean nire lagunak erantzuen bezala Aimar Fernandez de Gorostiza. Besteak beste denboraldia Espainiako selekzioarekin hasi zuen, Costa Blanca Challengea UCI mailakoa lehiatzeko deitu ostean. 2024ean lehenengo urteko txirrindulari izan eta karrera bat irabaztea lortu zuen, eta baita ere 9 top 5 lasterketa izan zituen. Aurten ja 11 top 10 dituen txirrindularia da eta 9 top 5. Podiuma desentetan probatu du dagoeneko, eta bainatek esan duen bezala, podiuma probatzear edo podiuma desaprobetxatzeko asmorik gabe etorri da gaurko egunean. Hor Eskubiko irudian ere Unai Moran txirrindulari bizkaitarra ikusten genuen, beste hainbesteko palmaresa duena, eta baita Zegamako lasterketa irabazi berri duena, orain dela aste gutxi. Ikusten dugu karrera nazionalean sartu dela, agian arazoren bat izan dugu pelotoi atzekaldean, ez dugu jakin erorketarik izan denikan, beraz zulaturen bat edo izan dutelakoan gaude, baina txirrindularia pelotoi itzultzearekin bat, abiatuko da lasterketa alegi aldera. Esan bezala, ohikoa da horrelako egoerak ematea, herritikan irteterakoan zulatuak, erorkerak, elkarrekin engantzatzea gertatu hori da, eta tensio handiko momentua dira, denek aurrean joan nahi dute, lehen erasoa garrantzitsua dira lasterketa hauetan, esan bezala ondoren Malda eta Portu itzela datoz, eta hain indartsu ikusten ez duten txirrindulari horiek bere zigilua edo bere gakoa jarri nahi dute lasterketan, eta horretarako lehen zati hau aprobetxatu nahi dute, lasterketaren protagonistak izateko. Bai ez, gaina, maila honetako karrerak lehiatzeko aukera asko erik ez dauten temporadan zehar, eta pelotoian nabari hoi den tensioa ere ez da beste lasterketetan nabaritzen dena bezalakoa. Neutralizadan bertan, tropela 176 bat txirrindularikoa izanik, eta denak maila hondikoak,
bueno, normala baino elkarrekin, toke gehiago egiten dira, ez, tensio gehiago, badakite ibilbidea ez dela bat ere erresa, ez gaurkoa eta ez biharkoa, denak aurrean egon nahi hori dute, zuzendariak atzetik ere bai, presio hori sartzen diote, ez, txirrindulari guztiak aurrean egote horri, eta, ez, beti izaten da lasterketa berezia, baino aldi berean, tensio gehigarri bat eraman ohi dute txirrindulariek. Hor ikusiko dugu lasterketa nazional batetik irtetzear dagoela, eta itsasondo aldera hartuko dute, Alegiraino bitartean errepide berdina erabiliz. Alegin bertan, biraje bat egingo dute, eta hor izango da lehenengo puntu arriskutsua txirrindularientzat. Hor, ruta 33eko bide estu birajea egingo dugu, eta hor izango da tropela, lehen bizikoz luzatuko den puntua gaurko egunean. Bai, ongi esan duzun moduan, Alegiko biraje hori momentu kritikoa da, tensio handia egotea pentsatzen da, espero da, eta bereziki garrantzitsua da tropelaren buruan sartzea, aipatu bezala taldea luzatu egiten baita, eta zerbait gertatu da, epaimailetako kotxeak txirrindulari geratzeko eskatzen ari dira, beraz... Bai, ez hori ikusten dugu Abraham Olano, lasterketako segurtasun zuzendaria, eta ematen du pia tierra egingo dugula. Txirrindulariak edituko dituzte, txirrindulari guztiak tropelera elkartu daitezen berriro, ja irtera erreala eman dezaten. Hori ikusten dugu baita ere Eneko Ugarte Mendia, Garaje Tolosa danenako lehen urteko txirrindularia. Hau Lazkaon bertan irabazitakoa da, orain dela aste gutxi. Lazkaon mendi goian bukatu zen lasterketa irabazi zuen, bere taldekide den Einaut Urkarekin batera sartuta. Beraz, lasterketa ondo ezagutzen duen txirrindularia da. Espainiako txapelketetan ere pistan ongi bilitako txirrindularia da, eta ziur gaurko egunean, batez ere lehenengo. Linea internotik esaten digute zulaketa bat egon dela, eta horregatik daude txirrindulariak zain. Txirrindulari horiek tropelera bueltatzen direnean, irtera emango da. Hor ikusten dugun Bizkaiko selekzioko txirrindulari hori ere Axular Aldazabal da, Eneko horekin batera pistako Espainiako txapelketetan ongi ibili den txirrindularia, eta ikusten den bezala, Bizkaiko txirrindularirik onenen artean dago, gaurko Gipuzkoako klasika honetan, konbokatua izan baita. Horrelako egoerak inoiz gertatzea nahi ez den egoera dira, karrera geratu, eta bigarren hasiera bat ematen behar izaten zaio horrelakoetan, ikusi den moduan txirrindulariek pixa egiteko, edo beraien beharrak asetzeko, batzuk kotxera itzultzeko aprobetxatzen dute, eta, lehenengo tensio momentuek hau dakarte, eta hemen ikusten ditugu pantailan, hanpo taldea, etxeko taldea, esan bezala patrozinio nagusietako bat gaurko karreran, eta ikusi nahi dugu, nola eskertzen duen taldeak emandako aukera, hemen karrera honetan parte hartzeko mundu mailako txirrindulariak elkartzen dituen talde honetan, eta badirudi berriro ere martxan jarriko garela, eta orain arazorik ezean, salida neutralizatuari amaiera emango zaio, eta lehen erasoak ikusiko ditugu Lazkaoko Gipuzkoako klasikan, lehen etapa. Ez taldeari dagokionez, oso talde gaztea du, aurtengo klasika honetarako, lehen urteko txirrindulari asko dauzka, artean, Eritz Atxega edo Xiel Azkarate aipatu ditzakegu, Xiel Azkarate zestoako lasterketa irabazitakoa da, eta horri ikusten dugu eguneko lehenengo iesaldia, eta esaten genuen bezala, hanpoko txirrindulari bada lehen metro batzuk hartzen dituen txirrindularia. Garbi zegoen taldeak ez zuela aukera alde batera utziko, eta etxeko talde bezala, ikusarazi egin dute beraien taldea, beraien babesleak, eta nola ez, txirrindulari bakoitzak bere burua ere bai. Ikusi dugu lehen erasoa, hanpoko txirrindulari bat bakarrikan aurrera joan da, eta pelotoiak erreakzionatu ezean lehen metroak hartu eta lehen segundoak hartzeko aukera izango du.
Maldan bera hasi dute karrera, alegirako bidean, alegirako birajerako bidean. Ez da mugimendu txarra, lortu du bere tartetxo egitea, montua ere tartean sartu duteneko badu zati pixkat eta Bibero San Antoneko partaide baten erreakzioa dago, 225 dorsalarekin Lucas Blancoren erantzuna eta ieskide izateko aukera izango dute, hanpoko txirrindulariak, gertuagotik ikusteko aukera dugun, eta Lucas Blanco Bibero San Antoneko pertsonak. Eta tropelan geldialdia ikusten da, Egia da, esan beharrekoa da, karrerako lehenengo kilometro hauek, pelotoiarentzat agradezituagoak direla, beti ere txirrindulari multzo handi batek erresago rodatzen du tendentzia beraka duen errepidetan, eta naiz eta mugimendua oso ona izan den, ziur oraindik ere txirrindulari asko ez dira kontentu egongo. Hor ikusten dugu Arabako selekzioko txirrindulari baten erasoa, eta atzetik taldelan ona eginez, Biberos San Anton Martuko beste txirrindulari bat ateratzen ikusi dugu. Bai, Unastu Bilaga da hanpo taldeko txirrindularia, hemen pantailan ikusi dezakezuen modura, eta eraso gehiago, eta orain piztu da sua pelotoian, eta talde ugari dira iesaldian parte hartu nahi dutenak, tartean ikusi dugu Danena taldeko Ineko Guartemendia mugitzen, zen aipatu dugu lehen ere kontuan hartzeko izena dela gaurkoan, eta aipatu dugu ere alegirako bidea birajera gerturatzeko momentua hau tensio handiko lekua dela, momentua dela, eta hori dela eta ere ulergarria da horrelako erasoak, eta askotan erasoa baino gehiago postua ez galtzeko mugimenduak izaten dira, eta pelotoia luzatzen doa, eta erasoak jarraitzen dute. Egia esan talde handia ditugu gaur pelotoian, egia da oraindik karreraren hasiera izanik, lasai hartzen dutela, baina hemen talde indartsoa daude, aurrerago beraien erritmoa jarri ezkero, iesaldiari benetan zail egingo dizkiote gauzak, eta ulergarria da Maldagora jartzean etapa beraien erritmoarekin jarraitzea. Ikusten dugu pelotoi buruan hanpo taldeko beste txirrindulari bat, iesaldiarekin elkartzeko saiakera egiten ari dena, eta oso aktibo ikusten dugu etxeko taldea, beraien izaerarekin bat datorren jokabide egin ez oso talde gaztea dugula esan dugu, eta horrek ere ausardia gehiago ematen du, beraien abilezia edo beraien nahia betetzeko, izan ere gero Malda gora jartzen denean, agian zailago egingo zaie gainontzeko lehiakideen erritmoa jarraitzea, eta momentu horretara tartearekin iristxine dute edo beraien momentua izan lasterketan zehar. Bai, hori da, ez da txirrindulari hau bakarrik, metro batzu egin txirrindulari honek bakarrik, gure hanpoko txirrindulari ditugu. Hori da, etxeko lasterketa batean espero den jarrera ez. Lehenengo kilometro hauek errarazak direla esango genuke, eta aprobetxatu beharrekoak dira, bai taldea babesten duen eta bai lasterketa babesten duen irudia zabaltzeko, ez? Kasu honetan hanpo enpresaren irudia. Enpresa bada urte askoz kanterako txirrindularitza babesten duen enpresa bada, eta urte batez, behaien babesa erakusten dute taldearekin eta baita urtengo Gipuzkoako klasikarekin. Beraz, hemendik eskerrak bai hanpori eta bai berarekin batera lasterketa hau ahalbidetzen duten beste babesle guztiei. Eta badirudi berriro ere txirrindulari honek bere tartea zabaltzen duela, tropelak kontrolpean dauka, eta esan dugun bezala ziur nago tropelean talde bat baino gehiago ez direla konten egongo txirrindularirik aurrean eduki gabe. Beraz, pentsatu daiteke, behintzat aldeiko biraje aldera, eraso gehiago egongo direla lasterketa buruan. Bai, aldeiko birajera gerturatzearekin erritmoa handiagotuko da, bertan pelotoia luzatuko da beti egin ohi den bezala, eta behin biraja egin eta gero, Maldabera den aukoraka egin behar dutenean, bertan etor daitezke eraso esanguratsuagoak,
eta hanketako indarra garrantzitsuago dena, Maldaren inertzia bera baino. Hemen tropelaren amaiera ikusten dugu, txirrindulariak lasaiago joan ohi dira hemen, baina gero errepidea zailtzen denean kontrako efektu izan ohi du ez. Lasterketa lasai joanean tensio gabe juten dien txirrindulariak dira, baina gero esan bezala lehiko biraje honetan birajean ondoren latigo izeneko efektu ikusiko genuke ez. Aurrian sartzen dien txirrindulariak baino esfortzu handiago egin beharko dute besteak, atzeko partikuak, tropelarekin jarraitzeko. Eta hori ikusten dugu, 122 zenbakia, orain Dur Musika da hanpo taldeko txirrindularia, metro batzuk egin dabilena. Eta, pixka bat zuzendari bezala esango genuke, esango genioke, begi bat edukitzeko tropelera ez, hor posizio ona dauka, atzera begira joan beharra du, kilometro asko falta dira oraindik eta atzetik etorri diezaioken beste taldetxo batekin iesaldia eratu dezake. Ohiko jarrera da. Eta hemen ikusiko dugu, sartuko digute, Gorka Agirre, lasterketa zuzendariaren hitzak sartuko dizkigute. Gorka Agirre, aurten 2025ko Gipuzkoako klasikako lasterketa zuzendaria. Oraintxe bukatu berri dugu zuzendari bilera, nola ikusten zu aurtengo ibilbidea? Aurreko urtetako tendentzia jarraitzen du lasterketak. Lehengo etapa gora beratsua, aldapa pixka gehiagorekin, aldapa pixka luzeagoekin hobeto esan da, eta bai Larraiz gaintza edo Lazkao mendik batipat min handia egingo duten aldapak direla uste dut. Aldi berean, egiako lasterketa badakigu nolakoa den eta lasterketa haustea espero dugu aurten, indarrak berdintsu daudelako. Baita ere, tropeleko erdile esango genuke euskal taldea diela, eta beste erdilea talde internazionalak. Ze papel ikusten zu, nolako izan da partizipazioa aurten, eta ze papel ikusten zu indezaketela gure txirrindulariek? Nazioarteko kopa egonda Frantzian, taldeek ere, taldeak bilatzea ere pixka bat zailagoa izan da aurten, aurreko urtean bezala, azken finean. Baina, euskal taldeak mantentzen ditugu, euskal taldeek daukagun nivela txukuna dela esango nuke, eta gero atzerritarrak, talde potenteak gatoz, nik uste dut Tofauti edo Willebor bezalako taldeek bere papera jokatuko dutela eta lasterketako lidergo hartuko dutela batera esan da lasterketa gidatzeko. Oso, suerte handia eduki biegun hauetan eta errepidean ikusiko dugu elkar. Zuei, eskerrik asko. Eta hemen jarraitzen dugu orain, Gorkaren hitzak entzun ostean, 122 zenbaki duen txirrindulariak tropela gainean du, Ziurrenikan Malda bera bukatzen denerako tropelak irentsiko du eta tropelak osorik hartuko du birajea. Epatu bezala atzetik ikusten dugu jende aurrera egiten nola saiatzen ari den. Eta artean ere, txirrindulari Gipuzkoara ikusten dugu ez, badakite aleiko birajea arriskutsua dela eta aurra azaldu dira Aimar Kapdeki, Irukiko txirrindularia, Unanu ez, Liberos San Anton Marotoko txirrindularia, Aimar Fernandez de Golosizare tartean dabil, eta beste hanpoko txirrindulari batek erasotzen du orain, baina. Ziurrenik alare, jakinaren gainean egongo dira kanpoko taldeak ere momentu hau tensio handiko momentu izango dela. Ikusten da erasoa baino gehiago, posizioa hartzen ari direla, ez dute jarraipenik ematen hanpoko txirrindulariak egiten duen erasoari. Eta denak ondo sartu nahi dute tentsio gunera, ez ohikoa da, Lazkaon eta inguru hauetan egindako lasterketetan hemen erorkerak edo ikutuak ikustea. Eta hori dela eta mugimendu hauek ulergarriak egiten dira. Normala ere euskal taldeak aurrean izatea, errepide ezagunak dira, eta badakite zein aukera eta zein arrisku dituen bertan ibiltzeak, eta mugimenduak ez dira geratzen mugimenduak, Imanol. Segituan aleiko biraje hortan sartuko gea, ez da biraje erresa,
lehenbizi eskubiruta hartuko dute eta Aldegi herri barrutik sartuko dira. Gero hor, errepide horrek pare bat baden handi baditu, eta baita alkantarilla batzuk ere bai, orduan, paso arriskutsua izango da, lehenengo paso arriskutsua esan dugun bezala, eta gero, Bazurka poligonotik barrena pasako dira, ruta 33 parean, eta hori ikusten dugu Aiur Ugarte mendia. Ipar Makina Dimak taldeko txirrindularia, lehenengo urtekoa, eta baita oso detaile politak usten nahi dena aurtengo temporadan. Bai, berarekin hitz egin dugu talden aurkezpenean eta esan digu urduri zegoela, gogotsu gaurko karrerarako, zortea dela horrelako mailako lasterketa izatea herrian, eta herritik gertu, eta ez du bere aukera galdu nahi ikusteko. Hemen eskubiraka egin dute kurba, aipatu dugun biraje honetan, eta dirudienez pelotoian ez da arazorik izan, pelotoiaren atzekaldea ikusten ari gara, eta hemen txirrindulari bat Regionso taldekoa eskua altxata, zulaketaren bat edo izango zuen seguraski. Bai, baina pasadu taldeak, bauzen birajearen zatirik arriskutsuena ikusten dugun bezala hemen asko lasaitu da pelotoiaren atzekaldea, baina pelotoiaren aurrekaldean abia da mantentzen da, 71 dorsalarekin Mael da asistentzia eskatzen, hau ere kontuan izan behar. Eta beste zulaketa bat ere bat dugu. Bi txirrindulari diraia da, zulaketagatik taldearen asistentzia eskatzen dutenak. Ikusi dugu bat atzerago ditu dela, seguraski bere gurpila hutsago dituko zen, eta bat zenbakiak tropelean aguantatzeko errestasun gehiago daka, ez? Bai, aipagarri 71 dorsal hau, bere ibilbidean izen handiko lasterketan parte hartu du, Liège-Bastogne-Liègen parte hartua da aurreko urtean, eta 56. postu bat izan zuen, aipatu kontuan izan beharreko txirrindularia dela, ez hori soilik, Saint-Dentien loira karreran irabaztea lortu zuen aurtengo denboraldian, Emanol. Eta alegiko birajiak esan bezala, Sarauskila eragin du peloteko lehenengo posiziotan, eta tartean nola ez, beste poko txirrindulari bat. Osier Azkarate, hau ere aipatu dugu leheno, pistan hasi zuen denboraldia, eta, lehenengo urteko txirrindulari izanik, zestoako lasterketa irabaztea lortu zuen. Eta mugimendu honek oso itxura ona daka, atzetik ikusten da baita ere, tropelak ez dula utzi nahi, beraz, seinale hemen aurrean dauden txirrindulari hauek, kalitatea handizkoa diela, ez? Bai, beste jarrera bat ikusten zaion erasoa da, eta pelotoiak ere hori dela eta beste jarrera bat hartu du. Beraiek kontrolpean izateko, aipatu duzu, hanpoko txirrindularia berriro ere tartean dugula, esan dezakegu indarrak baimentzen duten bitartean, egun osoan ikusiko dugun jokabide izango dela hau, eta txalotzekoa erakusten duten jarrera. Gogor jotzen ari dira badain, eta alde egiteko asmoz ikusten dira bi txirrindulariak. Orain aldegiko lehenengo kurba pasata gero, ruta 33ko pareko poligonoa sartuko gara, eta hau da, leheno aipatzen genuen bide estu hoi ez. Hemen pelotoia asko luzatuko da, behin kurba bat hartzen dutenean ezkerretara, ez da paso luzia, baino 176 txirrindulariko tropel batian faktura pasako du, ez? Hemen ikusten dugu Alegi herri bukaeratik pasa diela, eta Alegiko kurban gaude. Bai, pelotoiaren atzekaldean lehen neke arrastoak ikusi daitezke, eta esan bezala hau ez da etorri diren bide bera, ez da Maldabera zen bidea, eta bertan ikusten dugu oraindik eskualtxa eta 71 dorsalarekin, kontuan izateko txirrindulari zerbait badu, ez da zulatua izango, eta asistentzia bestelako zerbaitegatik bilatzen ariko da. Eta hementxe dago kurba, hementxe dago kurba. Bai, ikusi dugu, nola talde buru diren horiek ze abiaduran zebiltzan eta taldearen atzekaldeak ordea istutua izan duela, latigo efektu hori ikusten ari gara eta nola esprintatzen atera behar izaten duten pelotoiaren arrastoa ez galtzeko. Eta berezia da, talde frantsesa, Regionso taldeko txirrindularia bizitzen ari dena begira hemen talde buruan, beste ritmo bat ikusi daiteke eta sufriarazten ari dira taldean atzekaldean bateko lerroan, eta hasi da festa pelotoi buruan. Bai, orain aldapa bera, tendentzia beraka
zekan errepide hau, kontraka inberko dugu, ez? Tendentzia bera jungea tropelian oso azkar rodatuz, eta orain, errepide berdinetik iritsi berko dute lehenbizi larraitzeko gaina hasi arte. Tartian, oain, Legorretan, 21 kilometruan, lehenengo tarteko helmuga izango dugu, eta seguru taldiak interesa izango dutela, ez? Betire sailkapen interesgarri bat izaten da, eta batez ere, lehenengo etapatan, ez? Gaurko egunez ez dakagu liderrik, inongo sailkapenetan, eta beraz, gaur tarteko helmugak irabazten dituen txirrindulariak biharko egunean lideraren mailutara emango du. Jala da, jakinikan itzuli honek, klasika honek dituen mendateak agian txirrindulari azkarragoak eta goraka hain jaioak ez diren haiek, sprint edo maillotonen atzetikan egingo dute lehia, eta ulergarria ere bai, jarrera hau ikustea pelotoian, lehen tarteko helmuga 21 kilometroan izanik, Laister iristear bai gara, eta ikusiko dugu talde ugari pelotoi buruan, ez dago lidertza sendoa duen talderikan, mugimendu asko, baina ez da lortzen oraingoz pelotoia ustea. Hemen ikusten dugu eraso luzea talde belgikarreko txirrindulare batekin, baina ez du lortzen. Eta hor, tropeleko bukaera, moztu dinda, badaude 15-20 bat txirrindulari, metro batzu galdu dituztenak tropelakin. Esan bezala, legeko biraje hori ez da bat erresa, eta batez ere, atzian dabiltzan txirrindulari jantzat. Tropela lasai di joanean, tensio gabe juten dien posizioa dira, baina errepidea pixak komplikatzen denean, ikusten dugu komeriak etor. Eta bertan talde indartxo ikusten ziren, atzean mozturik geratuta, eta azenik daki faltan botako dituzten gaintza gaina edo Lazkao mendi gaina aurkitzen saiatzen direnean, gailurrera heltzen saiatzen direnean. Hemen pelotoia bategin da, gero eta gertuago arteko helmugatikan, eta ikusiko dugu zeinek duten interesa helmuga hori bereganatzeko, eta maillotaren lehia hortan lehen saiakera egiteko, maillot hori jazteko saiakera egiteko geldialdia pelotoi buruan, eta itzengo dugu pixka bat karreran nondik nora joango den, edo zer espero daitekeen karrera eta ez, Manol? Aprotxatu dezakegu pixka karrera komentatzeko, ez? Seituan esan dugun bezala meta volantia dakagu, eta, hoi garrantzitsua izango da talde askontzat. Eta, 35 kilometruan ja, larraitzeko gaina egoko dugu. 3. mailako mendatia izango da, baina nire ustez, benetan lasterketa erabakitzen hasteko puntua hurrengo mendatia izango da, gaintzakoa. Hau bai izango da mendate pixkat gogorragoa, ez? 4 kilometroko mendatia da, benditza nahiko konstantekoa, eta, fotometroan bertan ikusten dugun bezala, kategoriare pixkat altuagokoa da, ez? 2. mailako mendatia izanik. Esan daiteke larraitz gaina lehenengo mendate hori 63 kilometrotara dagoela metatikan, eta oraindik pelotoiko indartxonek edo pelotoi buru izateko deitua diren horiek, oraindik urrutik ikusiko dezaketela meta, eta gaintza gainera itxarotea, lehenengo eraso horietarako, baina ez da horra maitzen etapa, baizik eta gaintza gaina egiteaz gain, Lazkao mendi gaina ere egin beharko dute metatikan, 3 kilometrotara, alegia Lazkao mendi gaina egitearekin, eskuratzearekin, metara jetxi eta bertan bukatuko da etapa Lazkaon. Esan daiteke, Lazkao mendi izan daitekeela momentu erabakigarria gaurko etapan eta klasika honetako lehenengo etapako klasifikazioan. Hori da, ez? Argi dago, lehenengo gaintzako igora horrek mina handia egingo dula tropelian, baina lasterketa erabakitze aldea, Lazkao mendi izango dela erabakigarria, ez? Segura eski, Lazkao mendiko aldapata, izango da, pelotoia pixka reduzituago izango da, eta Lazkao mendik erabakiko du. Hala ere, ez da alde batera utzi behar bestelako aukerarikan, esan bezala oso txirrindulari onak daude, gaurko pelotoian, bakarkako jazarpenean izugarrizko erakustaldiak egin dituzten txirrindulariak, eta pelotoiari erronka botatzeko gai diren txirrindulariak aurki ditzazkegu bertan. Eta lasterketa buruko eraso hauek, ez dira eguneko iesaldia hartzeko bakarrik pentsatutako iesaldiak. Erasoak, hauek dira, pixkat
mentalidade bikoitzakin intako erasoa dira. Bai metabolantia lortze aldea eta bai, eguneko iesaldian sartzeko aukera pixkat tanteatzeko, ez? Bertan talde euskaldunik ez dugu ikusten da hemen indarra askorekin etorri direla kanpotik, eta gogotsu, adibidez, talde belgikarra ikusten dugu, baita talde ingelesa ere orain berdez ikusten dugun txirrindulari hau talde ingelesa, 24 dorsalarekin, Albi Jones txirrindularia, eta ies egin behar dutela garbi dute, hemen pelotoi buruan jarririk beste txirrindulari bat, hau ere ingelesa, talde ingelesekoa, Harrow Nova Race taldekoa, eta bakarrikan, eta erne, gero eta gertuago baitago legorretako tarteko helmuga, eta metroak utziezkero pedalak ematen dakien txirrindularia dugunakoa. Pelotoian geldialdia, eta bere aukera du, metro batzuk hartu, tartetxo bat hartu, eta nor daki eguneko iesaldiaren parte izateko mugimendu izan daiteke hau. Aipatu dezakegu baita ere, aprobetxatu nahiko nuke, esateko, Twitterren, Gipuzkoako klasikoa hashtagaren azpilan irakurtzen gaudela, eta batek aportazioak edo nahi baldin baditu, bertan komentatu ditzakela. Berreunda 52 zenbakia da metro batzuk hartu juna, Daniel Thompson, Harrow Nova Race taldeko txirrindularia. Eta repetxo hau pasa ostian, hortxe izango dugu eguneko lehenengo tarteko helmuga. Eta lider virtual bezala geldituko da, hurrengo legorretako pasada arte baina. Daniel Thompson, lehenengo urteko txirrindularia da, eta taldean bere izena gogotsu ikustaraztea nahi du, eta, indarrez doa lasterketa buruan, eta egia esan ikusteko moduko gizona da, hori da hori planta duena. Ez du urruti behar legorretako tarteko helmugak, eta ara pelotoiaren mugimendua, momentu batean janduan, poko txirrindulariak erasoa jota, eta ez tarteko helmugaren efektua izan da hori, segituan pasako izkizuegu dorsalak, eta kalkula egiten jungo gara baita ere, horrengo tarteko helmugetan. Ea zenek irabazten duen eguneko tarteko helmugen sarila, eta baita bihar zenek izango duen interesa handina maiota defendatzeko. Eta hortian esan dezakegu baita ere, aipagarria dira, sailkapen nagusiko liderra non babesle nagusia Irizar izango den, beti bezala maiota horia izango da, urten Alka Esportek egin ditu maiotak. Mendiko sarila, gaurko egunean bai Larraitz, Gaintza eta Lazkao mendiko mendatetan izango diela puntuak Garaje Tolosak babestuko du, eta arteko helmugen liderra, urdino izanik Gipuzkoako klasikan, horbea izango da babeslea nagusia. Laboral kutxak babestuko du lehen urteko lehen selkatuaren maiot Moria, Arroix Moria, eta lehen euskalduna hain Gipuzkoak babestuko du eta maiot berdea izango da. Esan bezala 5 sailkapen izango ditu klasika honek, eta partaide desberdinek, helburu desberdinak izan dituzkete sailkapen honetan. Erorkera pelotoiaren alde batean, Iparraldeko txirrindularia ikusten dugu. Errepidetik irten da. Nafarroako selekzioako txirrindularia da, 116 zenbakia. Bera, Ekaitz Perez Barrenetxea dugu, eta dirudienez badu arazoren bat bizikletan, eta beste bizikletaren bat lurrean ere ikusi dugu, baina txirrindulari ikusteko aukerik ez dugu izan. Hemen ikusten dugu, mina hartuta 263 dorsala, Jordan Spanjingard, Gepla Watersley taldekoa, eta ez ditxura. Hauetan ikustia gustatzen ez ezkigun irudiak ez. Esan bezala, maila honetako tropeletan tensioa handiago izaten da, eta azkenean txirrindularitzako lago konsekuentziak izaten ditu, nahiz eta gustagarriak ez dian ez. Ematen du, bi txirrindulari izan dira erorik hortan kaldetu nagusiak, eta informatzen gogea berriri bat emadugu.
ikusten dugu tropel buruan ritmoa oso altua dela, baita ere, erorketa horrek eragindako porte bat, esango nuke, pelotoian, baina, ez duke arazoik egon be, tropelatena berriro elkartzeko. Bai, eta asko ikusten ari gara talde ingelesa buruan, Fresh Howers taldea buruan, eta, bere intentzioa garbi erakusten ari da, karrera azkarra nahi du, lasterketa bizia, eta beraien erasoak izan baino kontrolatu duten karrera izatea nahi dute, eta larraitz gainera edo gaintza gainera itxaroteako intentzioak erakusten dituzte taldean erritmo bizkorra jarrita. Honek zaildu egingo du lasterketan zehar erasoak aurrera egitea edo besterik gabe erasoak izatea. Esan, abiadara oso bizian ikusten ditugu hemen Maldagora, eta brometara ez direla etorri erakusten adila bentzat. Sí, ¿no? Como decíamos un poco, el pelotón va todo compacto en estos primeros kilómetros de la carrera. Hemos pasado ya la primera meta volante de Legorreta y el pelotón va camino a el primer puerto del día, que es de tercera categoría, es Larraitz. Tras ello, comentábamos también que el primer puerto que seguramente comience a romper la carrera sea Gaintza, aunque el ganador de esta etapa lo se decidirá en las rampas de las Azcaumendi. Y tenemos ya el primer paso de la meta volante, que son los dorsales 252, 123 y 152. Bai, 252 dorsalarekin Daniel Thompson izan du da lehenengoa, oraintxe lider virtuala izango litzakena, 223 dorsalarekin Oxel Azkarate, Anpo taldekoa, etxeko taldekoa, eta 252 dorsalarekin Urko Nazabal dugu, Limusinoriako taldekoa. Ikusten dugu ordiziparian daula ja tropela, eta bain, 3 txilindulariko korte bat iten nahi da, eta tropelian geldialdia do, Bainat, tropelian geldialdia eta planta hundiko 3 txilindularik dira. Bai, kanpotik etorri diren 3 talde dira, gonbidatuak direnak, ez, barkatu, bai, 3 taldea kanpokoa dira, eta horrela ibiltzera ohituak direnak, naiz eta berain artean ez dirudien akordio handirik dagoen, eta hortan ikusiko dugu pelotoiaren erreakzioa nolakoa den, orain zabal ikusten dugu atzekaldean, eta erne hauekin bidea egiteko gai diren txirrindulariak baitira. Bai, ez aipagarria, gure txirrindulariak ohituta ez dauden korritzeko modu badakatela kanpoan, eta bire bai gure txirrindularientzat hausnartzeko puntu bat izan daitekela, ez? Kanpoko karreretan, batez ere Frantzia inguruan, eraso askoko lasterketa izaten dira, eta intensitate hortara, kanpotarrak ohituta daude, ez? Ikusten dugunez, lasterketako lehenengo 30 kilometrotan denbora guztian erasoak egon dira, eta talde kanpotarrak kapazitatea hori dakate, ez? Ikusten genuen baita ere, eta beste eroriko bat, 124 zenbakia izan da kasu hontan, etxeko taldekoa, eta Eritz Atxega da erorikoa izan duen txirindularia. Lehen aipatzen genuen lehenengo urteko txirindulari honek bere detailituak izan dula hauen arteko karreretan, eta ziur, datuzenetan eta batez ere urrengo urtean, lasterketa onak izateko kapazitateak txirindulari izango dela. Bai, pena da, horrelako lasterketa batean erorkera izatea abiatu eta gutxira, eta espero dugu errekuperatu eta pelotean sartzeko aukera izatea berriro ere, kotxeiara aprobetxatuaz. Eta aurrean ez dago geldirik, pelotoia ere luze dator. 3 txirrindulari aurretikan, beste taldetxo bat badirudire bat horrelatzetikan, ez eta pelotoiak arrabatuko duen oraintxe. Eta 3 txirrindularien akordio ez honek, beraien aukera mugatzea dakar. Ez dugu ikusi zein diren honengoz txirrindulariak, baina atzetikan, Onder Horiz talde belgikarreko txirrindulariak, eskapada hau zapuztu du. Eta orain euskal taldea falta ditugu pelotoi buruan egia esan tensio handiko momentua da, eta kanpotik etorri diren gonbidatu hauek pelotoiaren burua hartu dute guztiz, ea geldialdi hau aprobetxatuz etxeko taldeko txirrindularien batek erasoa jotzeko aukera duen, beraien izena ikusteko aukera, eta bezala horrelako lasterketa batean parte hartzea soilik, dagoeneko asko bai bat. Beste eraso bat pelotoiaren eskuin aldetikan oraingoan, pantailako ezker aldetikan, baina
Ez dirudi oso konbentzitu egin duen ikan atzera begira dabil, ez du bakarrik joateko asmorik, kontziente da, oraindik 71 kilometro falta direla, 3 portu eta bakarrik egiteko agian gesta handi xamarra dela, ez? Imanol, zer iruditzen zaizu? Vamos, pues bueno, que hay un corredor con unos metros, pero no tiene ninguna intención de irse solo, ¿no? Faltan todavía 71 kilómetros a meta y es ahora donde comienza o está concentrada toda la dureza de la carrera. Empezamos ahora con el puerto de la Raiz, que es de tercera categoría, y pues bueno, ya estamos entrando en Zaldivia, que es un poco el pueblo previo a tanto a la Raiz como, bueno, ese es el cruce, ¿no? que tomaremos luego dirección Gaintza, que la aproximación, digamos, se hace desde la misma carretera. Lo único que ahora hemos cogido, bueno, seguimos la carretera para subir a la Raiz y en la siguiente vuelta, digamos, pues nos desviaremos a la izquierda para las primeras rampas de Gaintza, Beñat. Bai, eta bertan ikusiko dugu, ez? Ara beste eroriko bat, bueno, hanpoko taldeak beste eroriko bat izan dut 25 dorsalarekin oraingoan, ze zorte txarra, bada ere kanpotik etorritako taldeetan mindua ikusten dugun txirrindulari bat, eta hornek ez du itxura honik Imanol. Hanpoko txirrindularia Aitz Zunzunegi da, 125 makiduna, eta, bueno, Tofauti taldeko txirrindularia ez dugu ikusten, Ez du ikusten, dorsala zein den. Dorsalik ez dugu ikusten, Baina minda, eta minutar dago bai. Bai, ez dirudi ez bizikletaren gainean jartzeko moduan ziren ikan ez bat ez bestea. Eta espero dugu gehiagora joaten ez den minik ez izatea. Hemen geldialdia orain pelotoi buruan, tensio momentu hau, beraiek ere jakinaren gainean izango dira entzungo zituzten taldearen atzekaldean izandako erorkera hauek. Agian prudentziaz jokatzeko jarrera hartu dute pixka bat, lehen Maldaraino. Bai, kilometro gutxi falta dira ja Larraitzeko lehenengo aldapak hasteko, ez? Bueno, ez da oso portu gogorra, baina lehenengo punto, aldapatxu izango dugu, ez? Portuak 4 kilometroko luzera izango du, eta, gero hemendikan amezketara jaitsiko gea, eta beste buelta bat hasiko dugu. Hau da Zaldibiko herria, eta hemendik Larraitzera, kilometro gutxi falta dira ja. Ikusten dugu hor torpean eskuiko aldetik, pixka bat errepidea limatu Zurkona Zabal, lehenengo urteko txirrindularia, eta pistan txukun ibiltzen den korredoria baita ere. Ikusten dugu, hor eskuetik baita ere Aratzuna nue, Aimar Fernandez de Gorostiza Joanekin batera, Gipuzkoako selekzioaren parte izan dienak lehengo urtean, eta badakiten aia zer dien lasterketa mota hau. Orduan badakite lasterketan gogortasuna guain hasiko dela, eta ikusten da lehenengo posizioetan hasiko diela horrez. Bai, talde indartsua ditugu, txirrindulari indartsua ditugu gurean ere, esan bezala, maila internazionalen lasterketak egindako txirrindulariak, eta beraien aukera ez dute galdu nahiko, leia internazionalean etxean egiten den lasterketan ere, bere izena, bere aurpegia ikusteko. Egia esan, ilusioz prestatu duten karrera da honakoa, urtean ziur kalendarioan marka duen lasterketa bat gutxitan izaten baita horrelako aukera, eta orain pelotoian geldialdia. Lasterketa buruan Akitani taldeko txirrindulariak ikusten ditugu, geldialdia ere bai, eta lehenengo igoera, Larraitzerako igoera honek, hasiera lasai izango duela dirudi, eta ez dago talderikan, erritmo bereziki bizia jarri nahi duenik lasterketa honetan. Hor segitzen dute baita ere, jona ipatutako Naztabal eta Unanoe txirrindulariak, Horiako Limusin taldekoa eta bestia Bibero San Anton Mardukoa, lehenengo urtekoa eta bigarrenekoa. Zer izango dute bai gaur eta bai biharko jarreretan. Aipatzekoa da, txalogarria dela jarrera hau, pelotoi buruan joatea oso zaila bai da momentu honetan, hemen lase ikusten ditugun arren hor barruan tensio handia dago, ikutuak daude, eta buruan jartzea ez da lan erraza izaten, eta oso garrantzitsua da. Hori dela eta egia esan talde euskaldunak berriro ere pelotoi buruan ikusten ditugu, aipatu duzu bezala Imanol Limusin talde ikusten dugu, Hanpo taldeare hortartean ikusten dugu, Irundik datozenak ere ikusten ditugu, eta denak izan edute protagonista gaurkoan Larraitzeko lehenengo igoeran, eta ea erasorik badagoen talde frantsesak orain buruan,
eta berain erritmoa jarriaz pelotoia komandatzen ari dira. Zabal pelotoia, momentuetan zaila da aurrera egitea, eta lehenengo maldetara iristen ari garela dirudi, ez da? Bai, hori da, ez? Garraitzeko lehenengo aldapetan hasiko gara seituan, eta esan bezala, dia 4 kilometro, baina ez daka apenditz gehiagirik ez, orduan, asumitu dezakegu tropelantzako inungo arazorik izango lehenengo mendate hau. Eta bain, lasterketako antolatzaileetako bat eta federazioko teknikaria den Abram Molanoren hitzak izango ditugu zuzenean. Egunon, Abram Molano, aurkezpenik behar ez duen pertsona, baita ere federaziondako teknikaria eta antolatzailea. Nola ikusten duzu aurtengo Gipuzkoako klasikako edizioa? Iaz bezala ez, pena bat, ekipo importante bat ez dela etorri, Kanibal, baina beste guztiak hemen daude. Esaten da bezala munduko txirrindulari maioentako junior mailako txirrindulari onenak hemen daude, eta organizazio bezala proba politia eukiko deula, bai gaur hemen Lazkaon eta bihar egian, eta poliki berriro federazioetan nola sartuta gauden, berriz indarra hartzen dugun iazko kompetizioa bezalako ateatzen zaigun, ez? Eskerrik asko, eta karretaren ikusiko dugu elkar. Mila esker. Hor, Abram Molano teknikariaren hitzak ez. Beti da, seinale ona, horrako karrerak ateratzen jarraitzia urtetik urtea, ez? Bainat, kostua eta esfortzua batez ere, oso ondia dira, eta lan asko da batetik, orduan, hemendikan eskerra baita ere antolakuntzari, lasterketa zuzendari den Gorka Agirreri, eta, federazioan dauden Abram, Santiago presidentea baita ere, oso involukratuta dabiltzalako gazte txirrindularitza bultzatzen. Bai, aipatu duzun ez dela, hemen guk txirrindulariak soilik ikusten ditugu, baina honek atzean duen lana izugarria da, hilabetetako lana da, urte batean amaitu eta zuzenean datorren urteko ekitaldiari begira jartzen dira, eta eskertzekoa da egiten duten lana, zuk esan duzu bezala, txirrindulari gazteak, arrobia diren txirrindulari hauei, horrelako aukerak emateko, ez bai da leku guztietan izaten horrelako mailako karrerak lasterketa egiteko aukera, arte hartzeko aukera. Eta topauti ari da bain, larraitzeko lehenengo ranpatan erritmo pixoa jartzen. Hor ikusten dugu baita ere, Beñat Sainz, bigarren urteko Biberos San Anton Marduko txirrindularia, Euskadiko txapelketetan 3. inberria da, eta Nafarroko, Estellako klasikan iesaldi hartu ondoren, 10. postua hartu zuen, así que, azkeneko karreretan pedal kolpeo lortzen nahi dela ikusten dugu, hor, tropeleko 2. postuan. Bai, eta Tofauti talde oso protagonista izaten ari da karreraren lehen zati honetan, eta ikusten dugun bezala, inongo lotxi gabe pelotoiari erronka botatzear, bakarkako lanean bada ere, eta izugarrizko erritmoa jartzen ari da lehen postu hartuta duen txirrindularia. Ez dugu aukerik izan dorsala ikusteko. Eta esan bezala, larraitzeko portuak, portua konsideratzen denen arren, esan dezakegu portu errexetakoa dela, 3. mailakoa da, eta da portu bat, tropelian ondo sartuta asko ze komodo jotzen horietakoa dela, ez? Ikusten dugu, topauti taldeko txirrindularia metro batzuk hartu ditula, baina tropelian bai, vigilantzia hori dakatela, ez? Txirrindulari bat bakarrikan juteko, esango nuke bai indikan kilometro askotxo falta diela, eta batez ere, larraitzeko bajadako amaieratik, mezketatik esango nuke, gaintzako aldapasierara, kilometro desente daude. Orduan, hori izango litzake puntu arriskutsua, momentu honetan iesaldi bat zunezkio. Bai, buruan ikusi dugun txirrindulari Rory Gravele da, eta ikusiko dugu, ez, ideiakin dabilen hor lasterketa buruan jarrita, ondo aipatu duzun bezala Emanol, handia litzateke
gaurkoan netaraino eramatea karrera hau, baina ez da edonor buruan jarrien hori, badak eta bere palmaresa txirrindulariak, konta iguzu pixkat egan zein den 23 dorsala duen Rory Gravele. Bai, bueno, hemen apuntuta daukagu, bigarren urteko txirrindulari bretainiarrak, ingelesak esango nuke. Laugarren postua du, no creo que verse lasterketa formatuan, kurne lasterketan 24. postua lortu du aurten, eta Lieja bezalako lasterketan lehiatu da, kasu honetan, 38. postua lortuz. Orduan Beñatek esan bezala, ez da edonor, eta nahiz eta 75 kilometro faltan izan oraindik metarako, Topautiren intentzioak erakusten dituen mugimendua da. Eta esaten digute, hori da, Tofauti taldeko Rory Gravele txirrindulariak aipatu bezala, karrera oso famatuak egin ditu, aipatu dugu, Bastogne-Liejan 28. postua duen pertsona badela, txirrindularia dela, eta honek esan nahi duena izugarria da, bakarrikan egiteko gai dela aurretik dituen kilometroak, eta pelotoiak hobe du bere erritmoa ez moteldu, bestela erronka handia izango du aurretikan, Tofauti taldeko txirrindularia kontrolpan izateko. Sí, ¿no? Como decíamos, estamos en los últimos metros de la subida a la Raid. El corredor número 23, que es Rory Gravele, es un corredor que tiene un buen palmarés ya este año, con un 4º puesto en la famosa carrera No Quiere Coerse, un 24º puesto en la Kurne Junior, y ha competido en carreras como la Lieja-Bastogne-Lieja con un puesto 38 en su palmarés. Y lo que comentábamos, ¿no, Beñat? Que es un ataque un poco... es pronto para atacar solo, siempre tendrá seguramente un ojo en el pelotón y en lo que le venga por detrás, pero es un ataque muestra de las intenciones de Tofauti, ¿no? Eta lehen aipatu dugun moduan, Tofauti taldea oso aktibo ikusi dugu lasterketaren lehen postuetan, eta honek ere beste perspektiba bat ematen dio taldeari. Lasterketan zehar, horrelako txirrindulari bat aurrean izateak ardura gainontzeko taldeen gainen jartzen du, izan daiteke Stade Toulouse frantsesaren gain, edo Onderrons talde belgikarraren gain, hemen postu garrantzitsuak egineko taldea dira, eta beraien ardurapean jartzea lasterketa, beti ere Tofauti taldearentzako onuragarri izango da. Horretan izugarrizko lana egiten, ari da bakarlanean, eta dagoeneko gutxi falta zaio Larraitz gaina menpean hartzeko, eta berarekin puntuak ere berarentzako izango dira, lehen saria bezala eskuratuko dituenak. Izugarrizko abiaduran, platera handia esango nuke jarriarekin, eta erronka botatzeko asmoz Tofauti txirrindularia. So, for our followers in YouTube, this is number 23 in the front now, Rory Gravele from Tofauti Everyone Active Mahako team. He's now in the last few meters of La Raid. He will, I think that he's for sure winning the first mountain points. So we were saying that this is Tofauti showing his intentions towards the Gipuzkoa Klasikoa for today, and for sure tomorrow they will bring us a big race. Bai. 33 segundu dituela aipatu digute, ikusi dugu pantailan, eta hala da, intentzio garbiak, bakarkako lanean hasi nahi du edo egin nahi du falta den tartea Tofauti taldeko txirrindulariak, eta kurba honen ostean izango dugu ja lehenengo minutateko azkenekoa, eta kurba hau eman ostean hortxe izango da lehenengo mendiko saria, eta metabolantekin pasaden bezala, bea izango da lider virtuala. 33 segundu ala ere ez da tarte handia oraindikan, ziurrenikan Malda bera ere arrisku gehiago hartzeko aukera izango du txirrindulariak, eta hortxe ikusi dugu lerroa pasatzen Tofauti taldeko txirrindularia, orain Malda bera hasiko da lehenengo metro jannoak egin ondoren,
eta aipatzen ari nintzen moduan, lehen malda bera honetan arrisku gehiago hartzeko aukera izango du bakarka aldoanez, eta pelotoiari 33 segunduko tarte hori pixka bat handiagotzeko aukera, ere bai atzetikan pelotoiaren jarrera ikusi beharko da orain zati lauera iristerakoan, esan dugu Tofauti izen handiko txirrindularia, Tofauti taldeko txirrindularia izen handikoa dela, eta erronka botatzen dela ikusten dugu pelotoiaren atzekaldea ere hemen ez doaz motel, hemen erritmoa ez da gelditu, hori ere nabari da 33 segunduko tarte ez bai da handia, eta txirrindulari ingelesa igotzen ari zen abiadura ikusita, normala da atzen ere abiadura handian joatean, Nafarroko selekzioko txirrindularia ikusten dugu pelotoiaren atzekaldean, baina lehenengo larraitzeko igoera eginda, hurrengo gaintzako igoeraraino lasaitu eta arnas pixo bat hartzeko aukera izango dute txirrindulariek. Ikusten dugu talde kanpotarreko txirrindulari ugari daudela atzean, honek esan nahi du gure txirrindulariak ere maila honeko txirrindulariak direla, pelotoian beraien jarrera ere oso ona ikusten dugu, eta lehenengo igoera bete dute, pelotoiaren zati handi batean. Esan bezala guain, aldapa bera honek amezketa herrira eramango batu, eta alegira bitarteko errepidea berriz tendentzia berak izango dugula, ez? Gero alegiko biraki egingo dugu, leheno eman dugunan modu diferentea, guain poligonotik sartu gabe emango dugu buelta, eta berriz ere, legorre taldea hartuko dugu, bigarren tarteko helmuga lehiatzeko. Eta hemen segitzen du 23 zenbakiak, Rory Gravelek hemen jarraitzen du, abazizketan gaude eta errepide honek, kurba honen ostian, portuko aldapa bera hasten da. Ezagun duenarentzat ez da jetxera zaila, azkar egiteko jetxera da, eta hori bertakoen alde. Eta ea nolako joa duen Rory Gravelek, ikusiko dugu pelotoia nolako jarrera hartzen duen ere, horrelako txirrindulari bat bakarrikan aurrean jarri denean, egia esan larraitzeko gaineko malda aprobetxatu du, lehenengo malda, indarrarekin joan ziteken lehen malda, eta txalotzeko alde batetik ematen ari den erakustaldea, edo emateko intentzioa duen erakustaldeak, egia esan 75 kilometro faltan, 37ko erasoa jotai, 5 kilometrotan 37 segunduko tartea atera du, eta izugarrizko abiadura da malda bera. Es mencionable también que estamos en territorio ciclista. Estamos haciendo la bajada del puerto que se sube varias veces en la famosa clásica de Ordicia de profesionales. Mendiko selkapenaren bigarren eta hirugarren postuak ere dagoeneko badazkizkigu, bigarren 82 zenbakia duen Quentin Berreant pasada, Akitania taldekoa, eta hirugarren 13 dorsala duen Valentin Beck 31 Specialized taldekoa. Beste bi talde zer esan ematera etorri direnak, eta ikusiko dugu ze jarrera izango duten. Pelotoian, ziurrenikan gaintza gaina arte edo maldara hasi arte ez dira eraso gehiegi izango, asko dagoelako oraindik aurretik, bigarren mailako bi mendate, eta oso gogor joango bai da bi mendate horien egoera. Eta, baina tartia gora dikoa, 50 segundo ikusten dugu pantailan ja, eta Rory Gravel, ja amezketan da. Beraz, hemendikan aurrea ikusi berko dugu, eta interesgarria izango da. Tropelea biztazoa botatzea noiz behinka, ikusteko eta aldek edo hartzen duen pixkat aginte edo responsabilidade hori, ez? Txirrindulari bakarra izan ta aurrean. Igual tropelantzat ez da zute arrisku handilik ikusten, baina momentu batean eta batez ere seguraski gaintzarako aproximazioan talde handiak tensio puntxo izartuko dute tropelian. Ikusiko dugu baita ere tropelguruak nola koronatu duen. Ez dakigu nola dikoan lasterketa tropelgurua. Izan daiteke baita ere, nahiz eta karretera hau tendentzia beraka izan, tropela ez guztu egotia eta erasoa jarraitzea, denok komentatu dugun bezala
kanpotarren estilo horrekin ez, momentu oro erasotan ibiltzea, eta bueno, azkenean 50 segundo tarte politia da, baina olako errepide batean 50 segundo intentzioa egonez gero behintzat bainat, azkan rekortatzen dien segundo dira. Bai, Maldaberako joera duen errepide batean, pelotoiak hartzen duen indarrarekin, ez luke zail izan behar denbora hogeistea, eta honek esan dezakena da, pelotoi buruan erasoak egon daitezkela, zuk aipatu duzun bezala, kanpotik etorri diren talde horiek, beraien lasterketak egiteko jarrera bat taldea haustea izan ohi da, eta talde txikiek osatutako karrera egitea, eta, orain 8 segundoko beraka izan du, agian bada talderen bat pelotoi buruan jarri dena, pixka bat denbora luzatzen joan eta din, eta atzera begira ere hasi da, lasterketa buruan doan Rory Gravele, eta ikusiko dugu nola evoluzionatzen duen honek, berriro ere alegi aldera doa txirrindularia, esan bezala hemen dagoen birajean, berriro ere tarte hartu dezake, aipatu dugu pelotoi buruan nahiz eta tensioa egon, kontu handiz hartu beharreko zatia dela, eta bakarka beti ere azkarrago egiten diren, zatia dira Maldabera ere egin du, eta orain denbora oso azkar dator beraka, 17 segunduko tartea esaten du digutela, berez pelotoian jarrera oldarkorra izan dela garbi dago, talderen bat ziurrenikan tiraka hariko da atzetikan, aipatu dugu, bai, hemen izugarrizko abiadan dator talde atzetikan, eta Rory Graveleri gauzak zailtzen ari zaizkio asko, esan bezala, puntuak lortu ditu, lehen mendate gainean, beraz eta alperrikako erasoa izan, eta agian bere intentzioak hortik doaz, baina pelotoi burua izugarrizko abiadan dator Maldan bera, bertan ikusi dezakegu Estrade Toulousain talde frantseseko txirrindulari bat ez, bi ikusi ditzazkegu orain eskuin aldetik datozenak, eta ziurrenik jakinaren gainean egongo dira zein den lasterketa buru den txirrindularia, baina Imanol zuk esan duzun bezala, hauen jarrera tiratzea baino gehiago karrera ustea da, beraien aukerak egin, eta talde txikiz osatutako eskapada dituen karrera sortzea ez, ezta? Bai, hori da ez, azkenean, talde juniorretan tiratze hori, benefizio erlatibo bat baldin badu, onfusia da, ez? Baina ikusi esan dugun bezala, 50 segundoko tarte txiki bat, aldapa bera denean, eraso batzukin, seitxoan mozten den, rekortatzen den tartia da. Eta orain, ja alegin iruntzukoaz, alegin biraji emango du, eta berriro, tendentziak goraka duen hasierako errepide hortan sartuko gea, legorretako tarteko helmugorren bila. Lasterketa ez da geratzen, taldeburuan oren koloreak aldatu dira, eta Westerley RGT taldeko txirrindulari ikusten dugu orain arte azaldu ez dira, eta baliteke taldearen karreraren bigarren zati honetan, beraien protagonismoa bilatzea. Erasoak talde buruan, eta talde bereko bi txirrindulari ikusten ditugu erasoan, Peugeot Howells taldeko bi txirrindulari, hauek ere zer esan ematera etorri dira, Ingalaterratik datozen txirrindulariak dira, eta eraso bortitza benetan, hala ere, Maldaberako joera duen errepide izanikan, atzean joa baldin badago, inora joan ez beharrez duen karrera izango da. Atzetikan ikusi dezakegu, iruditzen zaigu, ez du ikusteko gaitasunik arroarendik zein datu zen, eta boskote bat lasterketaren burua bilatzen, Maldan bera. Eta hau ere Hannes Bernard Jaiko taldeko partaidea da, bigarren horiz ikusten dugun txirrindularia, hauek Holandatikan etorri diren taldea dira, eta boskotea izugarrizko abiadan doa. Y aprovechamos esta tendencia para abajo para dar paso a la publicidad que siempre ayuda a sacar estas pruebas adelante. We're Basque.
Ahí tenemos el gol, caída de Madegarci. Eta benetan labora escucha. Solamente para la línea de meta. Ahí vemos también esa convicción y el buen trabajo. También está 10K por las calles de la ciudad de Zaragoza. Qué imagen la que estamos viendo ahora. Ojalá podamos vivir un gran espectáculo. La verdad es que esto es impresionante, las imágenes que nos estamos haciendo son increíbles. Yo creo que está dando más de lo que... No sé si le va a pasar factura a ellos. Ortuan prestatzen, bigarren txandakoak. Lalo bero bat emango diogu, animatu. Gaina, berehala izango dira, San Miguelko gainean lasterketa buruan diren 3 txirrindulariak. Kilómetros de carrera. Ea espremi horretan. A todos aquellos que no vais siguiendo, los 5 ciclistas escapados que ven como esa diferencia de todo. Parmakatzeko ezer erorikoa lasterketa. Orain airetik ikusten ditugun drone bidezko irudi hauetan, abaltizketara iristen ikusten dugu. Ziako helmuga puntu honetara garaipenaz gozatzeko modu ere izan du garaipen. Eta hemen txebueltan gaude, eta, publizitatea baino lehen iskat intuitu dugu, ez? Hor, atzetik grupua izten zetorren korredoria, garaje Tolosako korredoria eneko guarten handia zela, eta antza denez, konfirmatu iten dugu, ez? Esan bezala, errepideak komenzatzen jun korredoria da, eta, Gipuzkoa mailan korretu zen Lazkao mendiko proba irabazlia. Orduan, korte oso narrapatu dela ikusten da, eta ez dago Gipuzkoar gehiago, hor Aimar Fernandez de Gorostiza mugimendu batzuk iten. Hausart ikusten ditugu txirrindulariak, eta bai, Enekoren izena dagoeneko birritan atera eman gizunean, eta aipatu duzen bezala Lazkao mendiko sari irabazi berri du, azken aste hauetan, eta beraz, oroitzapen onak egartzen dizkion, etapa amaiera izango da gaurkoa. Berarekin batera bere kide den urkarekin batera sartu zen betan, eta gaur ere eskuak altxatzeko aukera duen bostkotea lasterketa buruan, bera talde euskaldun bakarra eta ea dorsalak ikusteko aukera dugun, pelotoiaren atzekaldean ez da erritmo geratzen da ere eta izugarrizko erasoak ikusten ditugu. Bai, Topauti ez da pozik, eta hogei dairu zenmakilakago berriro bain, tropeletik tiraka. Rory Gravel. Eta hemen mugimendua do, eta korte handia egiten nahi dira, erne ibili berreko momentua da, Bai, Nobel Akitaniako taldeko Quentin Brenat, hemen ere lasterketa buruan, talde Naranjak, Akitanie, eta 85koa, beraz, Luis Toupenet dugu. Eta haze abiadora, hementxe dugu taldea eta Joan Cardona txirrindularia, 155 dosalarekin, hau ere Euskadi mailan, honenean ibiltzen den txirrindularia. Eta hauek aurrera doaz, pelotoian geratzen ez diren arren, beraien apustua dagoeneko erakusten dute zein den, ikaztegi legorretako tarteko helmugara gerturatzen, eta ikusiko dugu, zeinek eramango duen tarteko helmuga hau, baina itxuraz behintzat, tarteko helmuga honetatik haratago doan erasoa dugu, honakoa hoberen ateratako taldea dudarik gabe Crenshaw Howers taldea dugu, bi txirrindulari ditu bertan sartuak, eta beraiek sortutako erasoa izanikan, pozik izango du talde burua. Ikusten dugu, Topautik ere txirrindulari bat sartu dela aurreko grupuan, baina, alare ez da pozike. Ez, bi talde nagusi dira, eta bi txirrindulari aurretik izateak eta zuk bakarra askotan etorkizunerako arazoak izan ohi dira, eta hori dela eta atzean ere ez dira geratzen. Luze egin da pelotoia atzekaldean, baliteke
tarteko helmuga honetan interesa duen taldere matatzean mugitzen saiatzea, baina dagoeneko esan dezakegu lasetasun osoz, lego horretako tarteko helmuga hortxe pasa, eta eneko ugarte mendia izan dela buruan pasa duen. Ez barkatu, nahastu egin gara, bat egin naiz, eta ez aurrera jarraitzen du taldeak. Ikusten dugu Frenshaw Hovers taldeak ez duela lasterketa burua gelditzaren nahi, izugarrezko abiadan doaz, bi taldekideak buruan jarrita. Eneko ugarte mendiak kide onak aurkitu ditu lasterketa bururako, baina aldi berean ongi sufriaraziko diete. Bost dorsala ikusten dugu Milo Wills txirrindularia, Eneko ugarte mendia eta falta zeguna Tofoul taldeko txirrindularien dorsala ikusten da, 26. dorsala du, Oliver Tregar, orain bai denak behistaratu ditugu. Bai ez, hemen bainat Jages Berman Jeiko taldeko bost emakidun hau, Milo Wills dela esan dugu. Eta, 40. postua daukaunek Ronde Van Vlaanderen Tour de Flandeseko lasterketan. Eta 70. izan zen Kurne junior lasterketan, baino bere palmaresan hartzian baita ere aipagarria da, aurtengo ziklokroseko munduko txapelketan 10. postua lortua dela. Beraz, begi bat jarri beharko dugu behintzat txirrindulari hau vigilatzeko. Bai, ziklokroseko 10. postuari munduko txapelketan ez da nahi gabe lortzen den postua, edo suertez edo kasualidadez, bezik eta ziklokrosean badakigu bakarkako jazarpeneak asko duela ikusteko, eta ieskide ona, baina sufriaraziko duen horietako bat izango dela garbi dago. Beraz, Jagens Bernan Jeiko taldea pozik izatekoa da, bertan sartu duten txirrindulariarekin. FH Maskans taldeko bi txirrindulari daude talde honetan baita ere, eta aipagatzekoa dira, 271. zenbakia Leon Atkins dela, eta, Guido Reybrouck klasikoan gazterik onena izatea lortu zuen, eta, 9. izan zen generalean, eta baita ere, bere palmaresean agertzen dira Lieja-Bastoña-Lieja, Paris-Roubaix eta Kurne bezalako lasterketak. Eta aldi berian, 272 zenbakia Luka Bednarekek, beste hainbeste ez, 12. postua lortu zuen Guido Reybrouck klasikan, Lieja-Bastoña-Lieja korritutakoa da, eta 8. postua daka Kurne lasterketan. Bai, talde indartsuena edo indartsuenetako bat izatera deitua da gaurkoan, ekarri dituen txirrindularia gainera palmares handiko txirrindulariak, izugarrizko karreretan parte hartu izan ohi duten txirrindulariak, eta ez da kasualidade ere, beraiek izana taldea edo iesaldia sortu denak, eta bi partaide dituztenak iesaldi horretan. Orain ikusten dugu pelotoiaren buruan ere mugimendua badirela, taldetxo bat buruan tartea eginda, baina, ikusi beharko da nola evoluzionatzen duen, aurreko hauek geratzeko asmorik ez dutela. Argi dago, 6 segundoko tartea dagoela jartzen dute, baina irudietan ez dirudi horrek behintzat, eta mugimendu hau aurrera doa. Atzera begira dabiltzaia txirrindulariak, bainatek esan bezala, tarteak ez dirudi hain txikia dienik. Hor ikusten dugu aurreko posiziotan Biberos San Anton Marduko Aratzuna Noe sartu dela, ez? Eta, orain pentsatu dezakegu, tartea, 4 segundotxo izango dira, baina tarteko talde horrekin, tropelarako, beste segundotxo batzuk ere baditugu. Tropela bateko lerroan ikusten dugu, atzeraino luza egin da, tartetxoa daude beraien artean, eta arraroa edo berez egiten da Tofauti taldearen jarrera hau, aurreko txirrindulari bat izanikan, ere talde buruan mugimenduak izaten jarritzen dute, talde ingelesak ez du gustoko iesaldean dauden pertsonak zein diren, eta... Bai ez, normala izaten da, iesaldian taldeki diren bat eukiezkeo, pelotoi aurreko posizioetan txirrindularen bat edukitzia, bestien lana erdi oztopatzeko, edo, pixkat antolakuntza posible bat, pixkat desorganizatzeko, ez? Baina egia esan, Tofauti taldearen jarrera, ez du itxura hori, eta ematen zuen, pelotoitikan intentzioarekin tiraka zebiltzala. Ikusten dugu bain tendentziare nahiko aldapa bera dela. Eta pelotoia bizi doa, eta zai egingo dio iesaldiari aurre hartzen.
Orain bai, posible dugunean bigarren tarteko helmugako dortsalak emango ditugu, eta hemen ikusten dugu tropela dena berriro elkarrekin dena elkartu dela berriro, eta hortxe dugu, beste eraso bat. Onderrons Patrick taldeko txirrindularia. Eta Total Energieseko txirrindulariak ere jarraipena eman nahi dio. Bai, maje jenti dugu 34 dorsalarekin Total Energieko txirrindularia, baina pelotoian geldialdirik ez da izan. Eta hausturarik ere ez dirudi badagoenikan, naiz eta taldean luze joaten jarraitzen duen. Eta etapa horrela 45 kilometro, dagoeneko etapa erdia egin dute txirrindulariek, eta orain bigarren zati honekin hasteko, etaparen momenturik gogorrenak datozkie txirrindulari, eta ikusiko dugu nola evoluzionatzen duen. Badirudi geldialdi izango dugula lasterketa buruan, pelotoiaren buruan, eta ez litzateke harritzekoa erasoren bat izatea, gaintza gainerako edo gaintza gaina abiatzeko tartearekin hasteko txirrindulari batek. Bertan eraso hauetan, nahiz eta kanpoko taldea diren protagonista ondienak oraingoz, ikuseneko genituzke, bertako taldeak ere beraien saiakera egiten eta beraiek erakusten pelotoi aurretik erasoa jo du Onderbones Patrick taldeko txirrindulariak, eta dagoeneko metro batzuk hartu ditu bakarrikan. Bigarren tarteko helmugako emaitzak ere baditugu, lehen 26 dorsalarekin Oliver Tregar dugu, bigarren pasaden txirrindularia 163 dorsalarekin Eneko Gartemendia dugu, euskalduna, lehen ere aipatu dugun txirrindularia, eta 262 dorsalarekin Luka Bednarek dugu hirukotea osatuaz. Se nos ha ido un corredor por delante ahora, tras la segunda meta volante, en la que el ganador ha sido Oliver Treguer. Aquí tenemos al corredor dorsal número 75, que es Kobe Berbies, del Wheeler Club Onderrons Patrick. Tras tener unos kilómetros un poco desorganizados, el pelotón se ha agrupado de nuevo y ahora tenemos un solo corredor por delante con, serán 5 o 10 segundos como mucho, ¿no? Vamos camino a Ordizia, como hemos dicho antes, pasaremos por las afueras del pueblo, por la misma carretera que hemos pasado antes para subir la Raiz, pero en este caso tomaremos el desvío hacia la izquierda para comenzar a subir el segundo puerto del día, que es Gaintza, de segunda categoría. 75 dorsalarekin Kobe Berbies bakarkako jazarpenean, arriskutsua inondik inora ere, baina aipatu dugu momentu egokia izan zitekeela pelotoian geldialdia dela eta aukera bikaina da bere burua erakusteko, naiz eta ez dirudien tarte gehiegi egiteko indarrez denik esan dugu, malda gorantzko joera duen errepide laua dela honakoa, eta zuzenean bagoazela Ordiziaruntz gaintza gainaren bila. Ohikoa da hemendik lasterketak izatea, Imanol, juvenil mailan, kadete mailan, afizionatu lasterketa ugari izaten ditugu errepide hauetan, eta territorio ziklista bezala aipatu duzu lehen, guztiz ados. Eta gozagarria da horrelako aukera ematea, bertako txirrindulari horrelako lasterketak izan, eta horrelako lekuetan parte hartu ahal izateko. Gure kalkuluak egin ostean, momentu honetan, tarteko helmugako lidertza partekatu izango genuke, 252 zenbakia, Daniel Thompson, eta 26 dorsalan artean Oliver Treguer. Eguneko 3. tarteko helmuga falta da, hauetako oren batek puntuatuko balu, irabazle izango litzake, eta 3. tarteko helmuga honetan pasako dienak beste 3 txirrindulari guztiz ezberdinak izango balia, jakin ezazuen, helmugan lehenengo sailkatuko litzakena izango litzakela liderra. Hori da, txirrindulari bat baino gehiago izan ezkero puntu berarekin, helmugako posizioaren baitan, erabakiko da nork jantziko duen maiota hurrengo egunean naiz eta puntu berak izan. Hori bezala mendiko maiotaren emaitza hola izango da, eta beste sailkapenak denborarekin egingo dira. Denborarekin epaituko diren
sailkapenak dira, bai lidertzarena, bai lehen gaztearena eta bai lehen euskaldunarena. Bakarkako lanean jarraitzen du Ordiziranzko bidean txirrindulariak eta pelotoiak jarrera bortitzik ez duela argi dago. Bakarkako lan hau aurrera doan heinean bestela, izugarrizko esfortzu egiten ariko da, mutila ikusten dugu posizio aerodinamikoa harturik duela eta bakarkako gaztarpenean ibiltzeko ohitura gutxienez baduela. 75 dorsal duen, 75. dorsala duen Kobe Berbist. Hemen reglamentua errepasatzen nahi geha, tarteko helmugen kontu hori solventatzeko ez, eta, esan bezala berdinketak gertatuz gero, postu honen ditun txirrindulariaren alde batziko litzake sailkapena, eta, postuak berdinak izango bali ere, berdinketak bere hortan jarraituko balu, sailkapen nagusiko denboretan oinarrituko litzake tarteko helmugen saria. Bai, orain geldialdia, 25 segundu hartu ditu txirrindulariak, eta ezkerrerako kurba hau oso azkar hartu dute txirrindulariak, ez dugunea, baina pelotoian asun momentua ikusten dugu, geldialdia, gehiago da, Ons taldekoa zen pelotoi buru, eta horrek esan nahi duena da, pelotoiak gelditzear, lan egiten ari dela, bere taldekidea ez, ohiko jarrera da hau, taldekidea buruan duzunean, gainontzeko taldekideak pelotoi buruan jarri, eta irteten diren iesaldietan sartu, eta traba egin, edo peloteari behintzat, bere joera oldarkor hori baretzea, edo bere ritmo hori lasaitzea, edo taldekide duzun ieslariari behintzat lanak errezteko helburuz egiten diren mugimenduak dira horiek, 40 kilometro helmugarako, eta dagoeneko ez zaigu asko falta, mendatearen hasierari ekiteko. Mendatea lengua baino desente gogorragoa da, aurrekoa 3. mailako mendatea zen, honakoa 2. mailako mendatea da. 4 kilometroko luzera du, eta tartian nahiz eta apenditza nahiko homogeneoa izan igoera guztian, ia 10%ko aldapa izango ditugu batez ere hasieran eta erdiparian. Gero aldapa bera, Larraitzeko gainea ateako da, eta berriro ere amezketa aldea jaitsiko dugu Larraitzeko bajadatik. Eta hortxe ikusten dugu, lasterketa burua gaintzako desbideraketan. Eta hauek dira, hortxe ikusten dugu kartela portu hasierako lehenengo aldapak. Ikusi duzen modura desbideraketa hori istua da benetan, pelotoian tensio momentua izan dezake, eta ziur talderen batek nahiko duela matxuraren bat izan dute duen ez konpondu du, eta pelotoi buruan Nobel Akitani taldea bere erritmoa jartzen, ez da ziurrenikan iesaldia eragozteko ideiarekin, baizik eta posizio egoki batean gaintza mendatea abiatzeko. Ikusi dugu hor pelotoi atzeka aldean zeharazuak izaten ari diren txirrindulari batzuk, ezkerrerako sarrera horretan ezin izan dutelako behar bezala hartu kurba. Eta jarrera aldaketa pelotoian, Nobel Akitani taldea, talde naranja, pelotoi buru jarrita, esan bezala ziurrenik ganez biziki erritmo gogorra jartzeko, baizik eta beraien taldekideak posizio egokian izateko, eta eroso egiteko 2. mendate honen igoera, gaintza mendatearen igoera, ipatu dugun bezala nahiko mendate erregularra da, momentu oro 9-8 inguruko penditza ditu dena, eta 4 kilometroko luzera duena bukaera aldera pixka bat etzaten da, 5 graduko inklinazioa hartzen du, eta orduan lehenengo zatia hau egin ezkero, 9 ingurukoa, egin da izango luke txirrindulariak lasterketa buruan. Atzedean ere mugimendua naiz eta Nobel Akitani taldeak bere erritmoa jartzen saiatu, iesaldia egitear da, 40 Nova Race taldeko txirrindularia, kontuan hartzeko taldea dugu, oso talde indartsua ekarri bai dute, eta bestela ere proba internazionaletan emaitza izugarria lortutako taldea dira, beraz, naiz eta dortxela ikusten ez dugun, ziur kontuan hartzeko txirrindularia dela bain lasterketa buruan duguna, egia esan ez dirudi bere istu-istuan doanikan,
eta lasai hartu duela lasterketatik pelotik ies egiteko intentzioa. Egian, eraso ere jo ez du eta bere erritmoa jartzea zen helburu, baina metro batzuk hartuta dabil, pelotoiari. Oain lasterketa burua ikusten dugu 20 segunduko tartea, dagoeneko 40 kilometroko langare bota dugu helmugurantz, eta, jaso dute Arrogate Nova Raceko txirrindularia bere pelotoiak, eta bide beretik handoa On The Rons Patrick taldeko txirrindularia pelotoiak gerturatzen, aipatu bezala dagoeneko igo dituzte lehenengo kilometro eta erdia, eta gaintza mendatearen zatirik gogorrena, bete dute gaintzaren azken kilometroak horiek lauago dira, 105 penditza inguru dute, eta meta ikusten dugu orain pantailan. Hemen bukatuko da lasterketa, Imanol zein iruditzen dizu, nolako amaiera izango duela lasterketa iruditzen zaizu, badakigu maldatik hanbera datozela, baina taldetxoa iritsezkero nolako espreina antzematen duzu? Bai ez, hemen Lazkaomendiko azkeneko portu honetan, argi dago igoera markatuko dula ezberdintasun handina, baina bajadarez da bajadarrexa bainat. Eta, bat ematek intentzioa eukiez gero, posible du hor ere bere taldetxo edo forzatzen jun. Eta, azkeneko metroak, bai egia da azkeneko metrotan txikan moduko pare bat kurba dazkagula, baina metak azkeneko metroa behintzat erresa behar luke Lazkaomendiko bajada bukatu ondoren. Bai, Lazkaomendiko jetxiera honen amaierako kurbak 180 graduko bi kurba ditu bata bestearen etzean, eta metroren bat eskuratu ezkero, ez da ideia burugabea pentsatzean metaraino bakarkako lanean joatea azken kilometroan sartzea izango litzake lehenengo 180 graduko kurba hori hartzea, eta bigarren kurbatikan ere 800 metro inguru izango lirateke helmugaraino. Azken kilometro horretan, aipatu duzu bezala Imanol, rotonda badago, ezkerrera kurba bat eta zuzenean metarantz doaz azkeneko 100 metroetan txikan bat izan arte, eskubirako kurba bat eta ezkerrerako kurba bat zigzagatxo bat, eta meta 50 metro eskaxeko esprint batean amaitzen da. Beraz esan dezakegu txikan horretan buru hartzen duen txirrindulariak aukera asko dituela esprinta bere ganatzeko. Bai, hori da baina, eta orain, Estadio Toulousan ikusten dugu tropel buruan erritmoa jartzen, eta egia esan, tropela hausten nahi dela ikusi dezakegu behintzat bukaera aldea jendea sufritzen, ez? Esan bezala, hau da gaurko eguneko lehenengo punto kritikoa, así que, hemen tropelak tropelarentzat lehenengo bajak izango dugu. Bai, egia esan pelotoiko kolore aldaketara izan dugu, Nobel Akitaniek jartzen zuen erritmo hori guztiz hautsi da, eta hemen erasoak hasi dira talde buruan, egia esan zutitu ere ez da egin gizon hau erasotzeko Tofauti taldeko txirrindularia, eseri eta ematen ari da izugarrizko erasoa, taldea luze du eta lehenengo zuloak egiten ere ari da, ikusten da taldea dagoeneko ez dela homogeneoa eta lehenengo zatiketak sortzen ari dela, eta honek zerresan ekarri dezake lasterketara. Bai, tropelburua dena usten ari da, bai egia da, kilometro desente falta dira hoendik metara, eta, tartian baitare dakagula Lazkaomendiko aldapa horiek, ez? Baina Tofautiko txirrindularia hau jartzen nahi den erritmoa oso altua da, eta ikusten dugu baitare, 11. dorsala David Gaffney, Team 31 Specialized taldeko txirrindularia ongi itxatxizaiola gurpilea, eta, jendela kondizionatu dezakeen portua dela ikusi dezakegu hemen. Bai, bi txirrindulari aurrera doaz, atzean ikusten dugu Region Sud akademiko txirrindularia sufritzen, eta geldialdi txiki bat ere, bai, bere lehiakideak gailenduko zaizkio edo bestela, aurrera joango dira, aurrean elkartu diren bi txirrindulariak. Eta ez dute geratzeko asmorik, itxuraz behintzat. Abiadura, atzean ikusi dezakegu pelotoia zatitu da datorrela, nahiz eta talde handiago bat datorren bigarren talde horren atzetikan, baina kontuan izateko erasoa, Team 31 Specialized taldearen lehen eraso sendoa esan daiteke izan dugula honakoa, eta ez da txantxetako erasoa izan. Eta erreleboa pasatzen dio Tofautiko txirrindulariari, bi hauek ongin botatuko dira aurreko posizioetan, aurreko taldean, eta
portu planta hundila dakan txirrindulari dira. Interesgarria izango da gaintzako bajada ondorengo errepidean, tropea nola elkartuko den berriro, ez? Egia da gaintzan, Kriston Sarraskila ikusten egiala, baina gero amezketatik Lazkao mendirainoko karetera hortan, normalian taldiak reagrupatzeko aukera egoten da. Tofauti taldeko Matthew Peasen dorsala ikusteko aukera izan dugu, eta dorsalarekin duguan ingelesa, bere palmaresean ikusi dezakegu aipagarri dela Jens Wahlbergen taldea, lasterketan parte hartu duela, eta baita bi karrera irabazi dela Espainiar estatuko lasterketetan atzean ikusten dugun taldean ere, kolore desberdinetako partaideak, talde desberdinetako partaideak, Region Sud Akademiko txirrindulera jarraitzen du erritmoa jartzen. Eta ez genuen ikusten, hemen bigarren talde honetan ere ez dugu ikusten talde euskaldunik, baina bai hirugarren talde horretan, hirugarren talde batean bai ikusten genuen Aratzuna Nue Bibero San Anton Martuko txirrindularia gutxienez. Eta esan bezala, gaintzako azkeneko kilometroan sartzear daude, eta 13 segundoko tartea da aurreko bikotea eta bigarren talde honen artean. Gero, hemen gaintzako portuan 6, 4 eta 2 puntu izango dira jokoan, eta esan bezala larraitzeko aldapa, kaixko eraterako dira berriro, amezketa dira jaisteko. Beste txirrindularia ikusi dugu irlandesa dela, David Gempney txirrindularia, eta honek ere Les Frankes lasterketan egineko parte hartzea daukaola palmaresean ikusgarri, baina gaurkoan eguna dutela dirudi, eta biak bakarrik handoaz lasterketa buruan. Abiadura 30 kilometro orduko jartzen du doaz dela, 105, 107 benditza duen malda honetan izugarrizko esfortzu egiten ari direla ikus dezakegu, eta atzean kolpeka, baina ezin dute iritsi beraien ganaino. Errelebotan ondo ulertzen ari dira bata bestearekin, eta nabaria da hori, lortzen ari den tartean jendea, zaleak bide bazterrean, normala den bezala, txirrindularitzan zale den orok, eta beko kategoriak edo gazteen kategoriak zale dituen edozein txirrindulari gertaratu da lasterketa hau ikustera, normala den bezala. Horrelako mailako lasterketak gutxi bai dira teko kalden gutegian. Ikusten dugu hor pantailaren goikaldean, 30 kilometrotuko inguruko abiadurak ematen ari dira, gaintzan gora. Dira inungo zenbaki gateatzeko, eta esan bezala, aurreko bikote hau tartia irekitzen nahi da, 16 segundo kantatzen dizkigute orain, hirugarren taldearekiko, 18, tartian beste 5 ikote badago, eta gora iristen nahi dira, ikusiko dugu hain, esan bezala, bai aldapa beran eta bai ondorengo falsoian hortan nola fundatzen dien. Atzeko taldean frantses ugari ikusten ditugu, denak dira frantsesak, berain artean aipagarria lehenen biztan Johan Blanc barkatu 51 dorsala duena, eta 91 dorsalarekin Jan Hernandez txirrindularia, bi txirrindulari horrelako iesaldi baterako, eta hauek bidea egin dezaketen txirrindularia da, izen ez beintzatetak palmares aldetik izugarrizko txirrindularia dira. Bai ez, streaming honen hasieran aipatutako bi txirrindulari dira, Johan Blanc behintzat, orain dela aste batzuk jokatu zen Tour de Carmusin, UCI lasterketa irabazi berri du, oso lasterketa gogorra izan zen, motza, eurila eta nivela handikoa, Kopa Frantzierako puntuagarria baita ere, eta esan beharrik ez zegoen, bai gaur eta batez ere bihar, bere izena behin baino goikan esango dugula, eta baita ere Jan Hernandez, aurten besuak atxetutako txirrindularia da, eta batez ere, aldapa gora ondo moldatzen den txirrindularia da, pixkat Johan Blanc baino txirrindulari harintxiago esango genuke. Eta grupo hori oso grupo interesantia da, nahiz eta bi hauek egon aurrean, aurreko posiziotan, bigarren grupo hori 6 korredoreekin, bidea handia egin dezaken grupoa, eta ulertu dezakegu, amezketatik Lazkao mendirako falsoian hortan ongin boldatuko diela, eta aurreko bikotea harrapatuko dutela gutxienez, Gero atzetikan, ikusi beharko dugu gure txirrindulariak euskaldunak eta batez ere gipuzkoarrak nun kolokatuta dabiltzan, eta interesgarria izango da ikustia zein jarrera hartzen dute talde horiek.
Bai, zeren eta lehenengo bi lasterkari hauekin eta atzetik datorren taldetxoarekin kanpotik etorri diren ia talde guztiek norbait badute lasterketa buruan eta pozik egoteko txirrindulariak dira gaina aurre hartuta dauden hauek, beraz agian jarrera pasibago bat hartuko dute pelotoian talde hauek eta baliteke herriko edo talde euskalduneri tokatzea oraingoan pelotoian ardura hartzea. Hori bai, indarrez egin beharko dute lan aurrean dauden hauek. Ez dute da geratzeko asmorikan, bai lehenengo biak eta atzetik datozenak ere 21 segundu besterik ez badaude beraien artean. Errepidea, ez da munduko errepide honena, txarra ez da, baina baditu hain bajada honen bukaeran pare bat kurba, non asfaltua ez den hoberena, kurba baten bat badago eta ere txarrakin betia, eta zorionez eguraldia lagundu dugu, eta ez arazo izango txirrindularientzat. Esan bezala bain, Larraitz gaineko kruzera iritsiko dira, eta ezkerretara hartuko dute eguneko lehen portua igaro dugun karreteran elkartzeko berriro eta Amezketa aldera jaisteko. Orain 22 segundo kantatzen dizkigute bigarren grupuarekiko eta usko dugu nola elkartzen diendenako. Bai, hurrengo mendatea baino lehen tarteko helmuga dugu, oraindik ikusteko dugu nola izan den bigarren mendateko sailkapen hau ea errepikatu duen lasterketa buruan pasaden 3 postuetako bat txirrindulari batek eta lidertza zeinek eskuratu duen jakin beharko dugu eta honen ondoren lego horretako tarteko helmugarantz joan beharko dute eguneko azkeneko tarteko helmuga eta honekin tarteko helmugen sailkapena beraien ganatzera edo norbaitek aukeraren bat edo helburu bezala hori jarri badu azken mugimenduak egitera. Ikusi dugu oraingoz, aipatu dugu oraingoz tarteko helmugen sailkapenean enpatea dagoela dorsal desberdin artean, 252 eta 26 dorsalen artean enpatea dago, baina gainontzeko postuak ere ez diren ez errepikatu, bi txirrindulari dira 3 punturekin, beste bi txirrindulari 2 punturekin, tartean Eneko Gartemendia euskalduna, eta beste bi txirrindulari bat dorsalarekin tartean hanpo taldeko txirrindularia. Eta ordo, azmaldan bera, gaintza gaina konkistatu ondoren, pelotoia atzetik aurrera dator, eta izan orain dugu bigarren mendatearen pasara lehenengo postuan 21 dorsalarekin Matthew Peace izan dugu, bigarren postuan 11 dorsalarekin David Gaffney, eta 74 dorsalarekin hirugarren postuan Nolan Pedersoli. Beraz, ez dira errepikatu dorsalak eta sailkapen honetan ere enpatea dago txirrindularen artean. Ez, kasu honetan baina, bigarren mailako portua izanik, puntuak bikoitza dira Larraitzen banatu direnekin konparatuta. Beraz, sailkapena geldituko litzake, hori ikusten dugun bezala, Peace izango litzake liderra, gaintzako paso honetan lehenengo igaro delako, Gaffney izango litzake bigarrena eta Gravel izango litzake hirugarrena. Arrazoi bai, aipatu beharra dago, portuaren zailtasunaren baitan, mailaren baitan, bigarren lehenengo edo hirugarren mailako izan, puntu emanaketa desberdina dela. Itzuli honetan bigarren mailako portuak izango dira gogorrenak, klasika honetan, eta hori dela eta gaurkoan izango dira puntu gehien banatuko diren mendateak. Eta hemen atzeko taldea, 8 txirrindulari, ez 7 txirrindulari osaturiko taldea, eta esan dugun bezala, talde ezberdin eta kanpotik etorriren ia talde guztiak ikusten dugu 12 dorsalarekin Arthur Fernandesen dugula eta aurrean taldekide izanik, ziurrenikan erreleborik emango ez duen txirrindularia da. Oraintxe aurpegi honez jarri zaio lasterketa eta eroso egiteko moduan da. Ikusiko dugu nolako joa izango duen etorkizunean, eta pixka bat hitz egin dezakegu, egian berataz, badu eta honek ere palmares izugarri ona, Arthur Fernandesen. Fernandez, Eta ikusi dugu nola sartu den orain talde honetan Mateus, Paredes Rekonkoko txirrindulari portugaldarra, beraz, 7 dira orain korredoriak. Bai, hitz egin dezakegu pixka bat Arthur Fernandesen inguruan, bigarren egin zuen pasaden astean
klasika esteian, maila handiko lasterketa, bosgarren Tour de Camusiren, beste maila izugarriko lasterketa, eta bigarren ere Tour de Anderteko sailkapen nagusian izugarrizko palmaresa da, eta guztiz aurpegi honez jarri zaion lasterketa honako ere aurrean taldeki duela kontuan izanik. Hemen larraitzeko igoera, lehenengo pasadan igaro dugun mendiko saria igaro berri dugu oraintxe, eta baltizketara bidean doaz ja, lasterketa buruan dikoa zen, 2 txirrindulariak. Bigarren grupuan, 7 txirrindulari eta 17 segundoko tartia dola ikusten dugu hain. Esan bezala ikusiko dugu nola elkartzen dien denak, eta tendentzia edo lasterketa pixkat irrifarra aterako dio igual bigarren grupu hori ez, baina 7 korredore izan eta hiru aldiz indar gehiago izango dute hemen atzian, ez? Jakinda gaina, Johan Blank edo Jan Hernández bezalako txirrindularia daudela. Bai, onda bat dorsalarekin ikusten dugu oraingoan Sankup txirrindularia, egia esan txirrindulari ugari dira atzean lanean ari direnak, eta Imanolek aipatu duen moduan, esportzu gutxiagorekin helmuga berera iristeko aukera daukatea, kasu honetan Lazkao mendatearen hasierara, beraz indartsuago edo freskoago iristeko aukera dute jarraitzaile diren 7 txirrindulariek, baina 15 segundoko aldea handia da eta lan egin beharko dute hori mugatzeko ere. 21 dorsalarekin ikusten dugu lidertzan lasterketa buru Matthew Peace txirrindularia, eta atzetikan akordio ona dagoela dirudi, egia orain ere Maldabera izanik beti ere adostasun erresago aurkitzen dela, eta Lazkao mendira iritsi bitartean ikusiko dugu atzeko taldeak duen jarrera 30 kilometro helmugara iristeko, eta ikusiko dugu azkeneko 30 kilometro hauek azkeneko karreraren eren honek zer digun zain, zer espero dugun topatzea hemen. Izugarrizko abiaduran Maldabera. Y vamos a ver ahora una pequeña entrevista de Aimar Fernández de Gorostiza, del equipo Ipar Máquina DIMAC, que es uno de los ciclistas que más está destacando este año a nivel Euskadi y Euskal Herria, ¿no? Aimar Fernández de Gorostiza, txirrindulari oiartzuarra, Ipar Máquina DIMAC taldekoa, hemen Gipuzkoako klasikako atarian, ze suposatzen dut zuretako olako karrera bat edukitziak egutegian? Egunon, egia esan izton goza olako karrera bat edukitzea etxean, nivel ontakoa, egia esan organizaria eta eskerrak ematekoa. Eta nola ikusten zu klasika orokorrian eta espreski gaurko lehenengo etapa Lazkaon? Argio izton niveleko karrera dela, nik uste forma honean heldu gala, eta egiako karrera espreski etxean izan tare bai, tokiak ondo izautzen dugu eta gogo askokin. Eskerrik asko Aimar eta suerte asko. Zuei. Ahí teníamos las palabras de Aimar, que agradecía sobre todo la organización de esta prueba año tras año. As we were saying, this is, well, the 2 riders are now on their own in the downhill to Amezketa. They will reach Alegi soon, and they will start the final lap towards Lazkao-Mendi. So there's a second group now in 11-10 seconds with Johan Blank and Jan Hernández there. So we will see how this evolves, but it seems like this second group will catch the 2 riders now in the front. We would like to see where the Basque riders are now, maybe in a third peloton, but we will see. Bai, hirugarren talde honetan etorri ditazkela Euskal Lasterkariak esan duzu Imanol, guztiz ados nago, egia esan maila handiko txirrindularia baditugu hemen, naiz eta lehenengo eraso alde honetan atzean geratu diren, aurrean ere ikusi dugu taldea, bikotea hautsi dela, eta Tofauti taldeko txirrindularia metro batzuk atzeratuta dagoela. Aurreratu zaio TM31 Specialized taldeko txirrindularia, eta intentzio garbia izan ditzazke honek, atzean daraman taldekideari eskua dotatzeko, azken finean bera harrapatzen ez dute bitartean taldekideak atzean
ez du errelebotara pasa beharko, eta Lazkao mendiko sarrerarako freskoago iritsiko litzake, beraz honek bakarkako saiakera izateaz gain taldeko mugimendu ere izateko itxura dauka. Bai, Dato Fautiko txirrindulariak ez daka bere taldekidea, inun gertu, beraz, ez dira elkarre itxuiten ari, Ikusten dugu hemen nola bigarren taldeak begi biztan dituen bi corredoriak, vemos como el segundo grupo tiene a la vista a los dos corredores y aquí tenemos a, el dorsal 101, San Cop de Occitania y, un grupo muy fuerte, esaten genuna, hemen talde honek indarrik egingo dula aldapa bera, aurreko bitxirrendulariakin konparatuta, ikusten dugu nola berriro elkartu dien, alegira bidian berriro. Bai, ikusi niko genituzke pelotoiaren irudiak ere, ulertzen dugu ez dela eskuragarri momentu honetan, eta aurrean dela lasterketa jokatzeko aukera dituzten txirrindulari guztiak, dirudenez pelotoia atzeratu dago dador, eta azkeneko 25 kilometrotan sartzear gauden honetan, 10 txirrindulari hauen artean jokatuko dela lasterketa, esan bezala. Talde ia guztiek, kanpotik etorrien talde ia guztiek dute errepresentazioa bertan, eta joan nabari da hori, denak ados daude, ez da inor atzean geratzen, ezkutuan, aurpegi ematen ari dira, eta ez da merke gaurko garaipena. Haze posturak, esan profesional itxura dute dagoeneko txirrindulari kilometroetan ere antzeko ibiliko dira profesionalenak, eta izugarrizko proiektzioa dagoela, garbi dago etorkizuneko pelotoi profesionalean ikusgarri izango diren izenak izan daitezke gaur hemen ikusten ari garen hauek, eta bestela aurreko urteetako garai besterik ez dago, beraien artean orain profesional mailan, World Tour mailan lehiatzen ari diren txirrindulariak aurkio behar daitezke. Azken 25 kilometroa dagoeneko igarota eta Lazkao mendi gainerako bidea hartuta. Oraindik tarteko helmuga igaro behar dute horretarako lehenik, eta azkar ikusten ditugu ziurrenik lehenengo bi txirrindulariek izango dira tarteko helmugan buru izango direnak, baina atzeko taldeak ere ez du inondik inora ere erritmoa jesten izugarrizko abiadoran doaz, erreleboetan denak sartuaz, eta talde bakoitzeko talde burua ikusi dezakegu bertan. Orain bai, elkarren artean hizketan, eskilesaldian, eta egian, bai ez, moldatzen dira oraindik. Pelotoi ez da ikusten atzekaldean, beraz tartea dagoen seinale, eta abiadura izugarria, hemen pantailan ikusten dugunez 57 kilometro orduko abiaduran doaz lasterketa burua, atzetik datozen taldetxoa pixka bat moteltxeago, baina ez da aparte, eta hemen dugu lasterketa, zehoze arraroa beharko luke pelotoitikan partaide edo protagonista berriren bat etortzeko. Egia esan Lazkao mendik ematen du aukera hori, norbait indar berrituta baldin bada Maldagora horrek badu zer esana, egia esan orantxa azalduko betizuegu Lazkao mendi portuak duen ezaugarria. Lazkao mendi portua bigarren mailako portua dugu, eta orain arte igo dugun portuetatikan gogorrena izateaz gain, hirugarren igoko duguna izanik, lasterketa erabakitzeko aukera ematen du. Hemen lasterketa buruan jarraitzen dute bi txirrindulari hauek, oso ezagun ditugun errepide hauetan, Legorretako eltarteko helmugarantz doaz, ondoren Lazkao mendira jotzeko. Lazkao mendi ezagutzen ez duenarentzako portu laburra den arren 2 kilometro pasatxoko portua da. Lehenengo zatiak 18ko maxima ditu, hemen meta ikusten dugu, bertara jetxiko bai dira Lazkao mendi ondoren, eta Lazkao mendiren azalpena honelako zerbait izango litzake. Lehenengo kilometroa da inondik inora ere gogorrena, lehenengo 500 metroetan ez da jaisten malda 15-etikan, maximak 18,3koa izanik, eta 17,9ko beste maxima bat ere izanik lehen 500 metroietan,
baina hori gutxi ez, eta lehenengo kilometroraino ez da baretzen Malda, ondoren bai, bigarren kilometroan sartzerakoan, atxeden gunea daukala Maldak, berako joera pixka bat hartzen du ere, eta azkeneko errepetxo horrek berriro ere uneko 10,4 inguruko Malda du, oraindik taldea osatu edo norbait indarrez baldin badago, bigarren errepetxo horretan, Lazkaumendi gaine horretan, azken erasoa jotzeko aukera emanez. Esan bezala ere, portuaren hasiera du benetan gogorra Lazkaumendik, 750 metro, 115ko portzentaia inguruan. Eta atzetikan ikusten dugu 50 segundutara datorrela hirugarren taldetxo bat, karreran, orduan aurretikan bi pertsona doaz, ondoren 7 bat, eta talde handi xamar bat, 50 segundutara atzetikan oraingoz ez dugu ikusten. Eta sensazio ematen du, Beñat Sainz, Ibero San Anton Martoko txirrindularia horrote dagoen talde honen amaiera aldea, konfirmatu ezakegun eta itxura guztia daka, bai. Izango litzake, Euskaldun bakarra, hirugarren taldera bitarte behintzat. Bai, bera sartu da hirugarren talde honetan, 56 segundutara dago, baina Beñat Sainz lehen Euskaldunaren maiota lehiatzeko aukeran ikusten dugu, taldetxoaren atzean jarria, gainera taldeari izugarrizko bideroan dago, Jeiko taldeko txirrindularia izugarrizko joarekin ikusten dugu, eta ez doaz geldizik hauek ere, atzetikan datorren talde honetan ere, Fashion Hovers taldeko txirrindulariek jarraipena baten bai diote, Jeiko taldekoak egiten diren lanari. Normala da Beñat Sainz hartzen ari den jarrera ere, bertan dauden taldeek presio edo ardura gehiago bai dute horrelako lasterketa batean emaitza onena lortzeko, baina Beñat Sainz bertan izatea txalotzeko da, guztiz esku altxate ikusten dugu, atzean abitoiamento bat edo zerbait eskuratzeko asmoz, edo besterik gabe taldeko buruarekin hitz egiteko asmoz, baina pozgarria da lehen Euskalduna karrera burutikan hain gertura ikustea, aurrean elkartzen ari dela ikusi dugu, aurreko biak eta taldetxoa, eta dagoeneko gerturatzen azkeneko 20 kilometroan sartutan, esan Imanol, nor antzagoaz? Eta esan bezala, guain alegiko bitakia eman berri dugu, eta guain jateko da karrera interesgarri. Ikusten dugu bigarren taldiak, Johan Blanken eta Jan Hernandezen taldiak lasterketa burua harrapatuko dula, eta beraz, behatzi txirrindulari izango txugu aurrian oain, eta bigarren talde batean, pasakoliak izatea, Beñat Sainz txirrindulari zestuarraren taldia, ez? Ikusi nahi genuke baita ere, pelotoia non datorren, talderen batek ardura hartu duen, karrera berriro dena elkartzeko, ez? Ikusten dugu lasterketa buruko bi txirrindulari hauek hankaltxa dutela atzetik datorren taldea itxoiteko, jan eta edateko aprobetxatzen dute, lasterketa amaiera aproximatzen nahi gehiagako. Bai, dagoeneko gertu dugu azken igoera hau, karrera dagoeneko neko hautsia dago erabakia, baina irabazle bat behar dugu eta Lazkaumendi mendateak emango digu hori ezagutzeko, irabazle hori ezagutzeko aukera ziurrenikan. Esan ere, Lazkaumendi gainan lehenik bakarrikan pasako balitzaken norbait, aukera asko bai ditu, metara bakarrikan iristeko. Vemos cómo aprovechan los corredores esta zona más llana después del puerto de Gaintza y antes de la última subida de Lazkaumendi para llamar a sus respectivos coches, habituallarse y hacer unas palabras con sus directores. Recordamos que al ser una prueba UCI no tienen anillos y por lo tanto, todas las directrices que puedan dárseles ahora con referencias de tiempo, etcétera, pues las van a usar bien para manejar su distancia con los grupos traseros. Aquí vemos a Beñat Sainz, que también está mirando para atrás y pidiendo agua. Un día bastante caluroso para lo que estamos acostumbrados en esta zona y por tanto, es importante habituallarse bien. Aquí vemos el segundo grupo, bigarren taldea, eta ikusten dugu erritmoare nahiko bizila dela. Hemen raita honen bukaeran ikusten dugu taldetako kotxiak, eta jakin berko genuke zenbatekoa den tartia, ez? Aurrian bai, ez dute frenatzen, baina
kotxe asko ikusten txugu horre hartzen, kotxe asko, eta bueno, depende atzeko grupua zenbateko tartean don, ditxiko da momentu bat, Lazkao mendi aurretik seguro, tarteko kotxe horiek endu berko piluztena, batera baizuteko. Bai, badirudi hala ere aurreko talde honek pixka batan kaltsa duela, badakite zer datorkien aurretik, eta dagoeneko aurretik bi eskapatu ez dituztenez, beraiek eran kaltsa dute, egia esan minutuko tartea dute atzetik datorren taldetxoarekiko, beraz inorrek ez du arriskatu nahi, inorrek ez du erasoa jo nahi, eta denak Lazkao mendin beraien kartak jolasteko aukera aprobetxatu nahi dute, eta ikusiko dugu nori irteten zaion aposto hobekien izan bezala Imanolek epatu zela kotxeak aurrera bidaltzen duaz pixkanaka, epaimainerenak eta taldekidenak ere pasatzen hasi direla dirudi, eta hemen ez da gelditzen, akordioa dago lasterketa buruan, eta ez du inorrek, bera ere bakarkako jardunean ibili nahi, erasoa joaz. 48 segundoko tartia bain, rekta bukaren ez da ikusten bigarren taldea bain goz, baina, esango nuke sensazio ematen du, aurreko grupuan ez dela leheneko intentzioa, ez dutzen bigarren talde honetan, ikusten dela beste ritmo bat, ez? Bai, eta akordioa ere badagoela garbi ikusten da, denak ari dira errelora pasatzen, agian baten batez, justuxeago di joana edo ardura gutxiago duen horietakoa, azken finean kanpotik etorri den talde batek aurrean inorriz izango ez balu, jaiko taldea izango litzatekin bezala, jotzea besterik ez du. Eta hemen bainat Sainz, esan bezala azkeneko bi astetan batez oso karrera txukunak egiten nahi den txirrindularia da, terrenua oso ondo ezagutzen du, eta badaki gainea, beha bakarrik egon eta hemen bigarren grupo honetan, pisu handiena beste talde batzu utzi behar diola, ezagutzen du, eta badaki Lazkao mendin asko dakala jokatzeko, toptena borrokatzen nahi den txirrindularia bada momentu honetan, falta de, saber zenbateko tartia dakan hirugarren grupo posible batea, baina, azkeneko karreretan, iesalditan muturra sartu duen korredoria da, eta aldertatik eskarmentua jasota daka, badaki zen mailako karrera den, eta, nahiz eta bere aportazioain, ulertzen du beste talde batzuk hartu dutela responsabilitatea gehien bat. Bai, normal den bezala gainera bera, nahikoa esaten du euskalduniko bera dela garbi erakutsiaz, azken finean kanpotik etorri diren goi mailako lasterkari hauen erritmoa jarraitzeko gai izan den bakarra da, bigarren mendate honetan, gaintza mendatean, eta egia esan ez zirudien horrelako sarraske egiteko mendate izango zenik gaintzakoa, metatikan 62 kilometrotara baitzegoen, baina aipatu du Imanolek, lehen aipatu duzu nola kanpoan lasterka egiteko estiloa beste baden, hau izaten dela ohiko den egoera, talde txikiak, eta pelotoi indarri gabe geratu da aurreko taldetara iristeko. Ez dago talde nagusia osatzen duen ekipo haundirik atzean, eta egoera honakoa da, bi talde, aurrean 45 segundutara bigarrena, eta ezin moztu elkarrekiko duten distantzia. Gainera, aurrean geldialditxoa dutela kontuan iztanta eta atzetikan kostatzen ari zaila ikusita, harritzeko litzateke ere, Lazkao mendi portuan, atzeko txirrindulariak aurrera iristea. Hemen 41 dortxala ikusten dugu. Johan Blanc, bera da, gura eske bain, bigarren taldean dijoana. Bai, aipatu dugun bezala lasterketa hasieran Johan Blanc, palmares izugarria, irabaztetik dator, irabazle badaki zer den irabaztea, eta gaurkoan harritzeko litzateke aukera hori ere galtzea, egia esan. Partaiderik indartsuena bezala aurkeztu da gaurko lasterketan, eta oraingoz bere espektatibak betetzen ari da inondik inora ere. Eta hala ere badira berari ere gauzak zailduko dizkioten txirrindulariak, aipatu bezala 31 espezialize taldeko txirrindulariak ez dira atzean geratzen eta orain badirudi mugimenduren badagoela lasterketa buruan, baina harritzeko litzateke taldetxoa ustea. Hor ikusten jugu aurria, kotxiak ja esango nuke, hirugarren tarteko helmugara iristear gaudela, ez? Dosalen zerrenda izatia faltan, oraindik esango nuke tarteko helmugen saria
pendiente dakagula eta baita ere Lazkao mendikoa. Vale? Hortik aurre esan bezala Johan Blanc dakagu hemen, indarra gordetzen ematen dunez, eta ikusten dugu, bai ez, hemen ere bai jende desente juntatu dela, eta taldeak ere behaien ikuspuntu ezberdinak dazkatela, eta ikusten dutela, ez dutela hainbeste pisu hartu behar batzuk, eta bestiak gehiagi hartzen nahi dela, ez? Betiko borroka, ikusten da baita ere laneako jende gehiagi ez dakatela, ez? Esango nuke talde bakoitzeko liderra edo daola aurreko talde hortan, baina ez dakate inongo ekipo handilik grupoi aurre eramateko Lazkao mendi arte. Hemen atzian ordez ikusten dugu, beste intentzio badakatela, ez? Eta horrez dakit rekta honen bukaeran beste grupo bat azaltzen zen. Hor iritsi da Bibero San Anton Martuko kotxea Beñat Sainzen alturara, eta errepetxonen ondoren izango dugu 3. tarteko helmuga eta azkenekoa gaurko egunean. Bai, ikusten da ez datorrela talderik atzetikan, eta hau nahiko rekta luzea dugu, eta ez dirudi. Atzetikan inongo pelotoirik garen datorrenik. Egia esan, gaintza gainak norbera bere lekuan jarri du, indarrez bakoitza bere lekuan jarri du, eta hori agerian geratzen ari da, oraingo goraka doantz zati lauean, nahiz eta aurrean geldialditxoa izan atzekoek, ez baduteneko indar aurrekoekin bateratzeko. Hala ere, izugarrizko joa ikusten dugu Jaiko taldeko txirrindularekin, 2 partaide dituzte bigarren talde honetan, eta agian aposto egiten ari dira bietako batengan, eta bestea sakrifikatzeko asmotan edo intentzioz ari da taldearen onerako. Aurreko taldean ordea nahiko errelebo onak ematen egoten ari dira, eta tarteak mantentzen dira. Laizter hasiko dute Legorretako tarteko helmuga igar ondoren Lazkao mendigaina, dagoeneko kilometro gutxi falta dira metarako, Lazkao mendigaina metara iritsi baino 5,4 kilometro lehenago hasiko dute, eta 2 kilometroko igoera izanik, goia hartu eta 3 kilometrotara izango dira metatikan jetxi, eta kilometro bat baino gutxiagoko lautada izango dute metara iritsi arte. Esan bezala, errepikatuko dugu edo azalduko dugu nola metarako ailegaera hori azken kilometroan rotonda bat, ezkerretarako 80 graduko kurba bat, eta zigizaga egiten duen rekta bat dagoela lehen kurba eskubitara, hurrena ezkerretara, eta 50 metrotara helmuga izango dute eskuragarri. Beraz, sprint oso bizia eta oso lehiatua izango da iristen bada, zer eta posizioak gehiago izango du esateko askotan indarrak baino. Atzeko taldea orain, saiakera eginez aurrera iristeko, eta akordio ona dutela dirudi erreleboetan. Esan bezala, Beñat Sainz lehen euskalduna dugu bertan, txalotzekoa, lorturikoa oraingoz, eta pelotoia ez dirudi, inondik inora ezaltzeko denik, beraz, tartean duten, bereiek eta pelotoia duten tartea, ziurrenik minututik gorakoa izango dela, esan daiteke, ez da inongo momentuan atzean ageri, beraz, tartea bada. Aipatzeko ere ez dugu ekipoko kotxeak pasatzeko momenturik ikusi, beraz, baliteke oraindik minutu inguruko tartea mantentzea lasterketa buru den 7koak, eta atzean bederatzikoak barkatu, eta atzean jotzen ari diren arren, denbora hau ezin moztu dutela. Ikusten dugu orain, esandakoa, ez? Txindurari batzuia justu isiago dabiltza, eta, intentzioak talde ezberdinak ikusten dira, eta, desadostasunak hasiko dira momentu batean, ez? Tarte horiek pixkat regulatu beharko dituzte, eta, ja Ordizira iristen nahi geha, Ordizita gero, Lazkao mendi jarriko du lasterketan bakoitza bere lekuan, eta, horrela bakiko da baita ere, mendiko zirikapen nagusiko liderra. Ikusten dugu gerozetako kotxe gehiago daudela talde honen atzian, horrek izan nahi dugu atzerako bentajak desentia diela. Bai, oso ondo esan duzun moduan tarteak handia dira, eta dagoeneko lasterketako protagonistak zein diren argi ikusi daiteke. Hori esanta,
honek pixu handia izan dezake klasika osoan zehar, egia esan sailkapen nagusian golpe handia emango dute aurrean doazen 9 lasterkariek, eta biharko etapa egia esan gora beratxoa da benetan, oso hanketatik sufritzeko etapa horietakoa, eta baliteke batematek faiatzea, baina harritzeko litzateke biharko etapan 9 hauetakoak ez diren edonork eramatea, ez, liderraren maiota, berez esan dezakegu, 9 hauen artean izan daitekeela ziurrenik, klasikoaren amaieran, maiot horia jantziko den txirrindularia. Eta hemen bigarren grupo hontan, Hages, Berman, Jeiko taldeak hartu dula responsabilidade ikusten dugu. Segurazki, aurrean interesik ez dakalako eta tarte hori moztu nahi dulako. Eta, bai ikusten dela izatzeko, aurreko talde hori harrapatzeko intentzioa, baina benetan ezberdintasuna asko edo behintzat oso azkar jaisten ez delai nabari da. Orduan, seinale aurrian ebai indartsu tiratzen nahi diela, nahiz eta sensazioa, ez beti hola izan. Eta, ja ordiziko pare hontan gaude. Hemendik Zaldibi aldea joango gea, eta Zaldibiko herrian bertan, barruan, Lazkaomendiko entrada ingo dugu. Lehen ikusi dut bigarren taldean nola Beñat Sainz Euskaldunari errelebora pasatzeko eskatzen ari zion txirrindulariren bat. Eta Erne Beñat hor daukagu bigarren taldea dena juntatuko dia aurrian, eta 15-20 txirrindulariko talde bat sortuko zaigu hemen aurrian justo Lazkaomendiko entradarako, Eta albiste honak dira hori, guretzat Euskaldun honentzat behintzat azken finean deskantxatuena bera iritsiko da, lan egin behar izan dute berarekin doazten taldekideek, eta aurrekoak ere inongo momentuan ez dira geratu, nahiz eta azken kilometroetan egia da hanka pixka bat altxa duten, eta jan eta edateko aprobetxatu duten. Hemen erasoa ikusten dugu Paredes Rekonko taldeko txirrindulariarena, eta Erne olakoekin askotan 2 kilometroko portua da Lazkaomendi, nahiz eta oso gorrezan batera iritsi eta tartek egin daitezen, norbait distantzia pixka bat egin iritsizkero, zai bai da berari esku hartzea. Hay que mencionar también que la entrada al puerto de Lazkaomendi no es una entrada muy fácil, y entonces que se junten estos dos grupos justo antes del puerto de Lazkaomendi, pues va a hacer que la entrada sea más rápida todavía, ¿no? Porque que entren 7 corredores no es lo mismo que entren 20, y la verdad es que la entrada es muy muy complicada, sobre todo la última curva con diferentes badenes y tramos de asfalto. Entonces, se nos viene un final de etapa muy interesante con todo este grupo junto, y hay que ver ahora si la intención es seguir tirando en este grupo o si va a haber un poco de desorden cuando vemos que están atacando los corredores, y lo que mencionábamos, cuando se juntan tantos corredores por delante, normalmente el orden que hay en grupos pequeños se va perdiendo, y es lo que está ocurriendo aquí, ¿no? Nada más entrar el segundo grupo y juntarse con el primero, pues estamos viendo los primeros ataques de este último tramo de carrera, y también estamos viendo que los corredores que tienen un mayor número de corredores intentarán controlar a estos posibles ataques, y los que se encuentren un poco más solos, intentarán jugar sus cartas de la mejor manera que puedan. 10 kilometroko langa dagoeneko aspaldi bota dugu, 8 kilometro falta dira helmugarako, eta Occitania taldeko txirrindularia metro batzuk hartuta, egia esan bere apostua distantzia luze batera jo du, edo behintzat Lazkaomendiko portura itxaron gabe, eta Erne tarte egiten ari baita, egia esanatzean bada indarra, taldekide bat baino gehiago dituzten taldeak ikusi daitezke, horratzetik datorren Team 31 espezialize taldekoak bezala, eta hala ere geldialdia ikusten dugu taldean, hemen taldeko burua edo entrenatzailea gomendioak emanez bere taldekideari zer egin azalduaz, baina taldea xuxen, luze egina bateko jaran aurrera doan Occitania taldeko txirrindularia kontrolatzeko asmoz. Eta esan dakoa, Beñat, ja ordiziako pasoa egin dugu, Lazkaomendira bidean goaz, eta adibidez gure Beñat Sainzek, talde hortan aurreko posizioak hartu beharko lituzke, behintzat beste txirrindulariek oztopoik egin ez dezaten, eta igoera bere ritmoan edo bere gustura
iteko, ez? Baita ere, pues, bueno, ikusten genuen atzeko jokoan erasoak daudela, baino ez dola ekipoik ardura guztia hartzen duna, bueno, ez dutelako izango ez dare, korredore kantidade sobran, ez? 7 kilometro faltan metarako eta direktore zuzendari auto guztiak lasterketa burunen atzian daude. Lazkao mendi irabidean, seguraski juezek, kotxe horiek kendu beharko dituzte, ez aldibidea sartu aurretik, bai txirrindularientzat aldapa asko daulako, oso politikoko dira, eta, atzetik kotxe bat baino zabalagoko errepidea delako, ez? Justu sartzen da kotxe bat, eta, hainbeste kotxe izan eta grupo honen atzetik, kendu beharreko hilara bat litzake atzetik grupon bat sartzen baldin badare. Bai, Lazkao mendirako sarrera honetan, 40 kilometro orduko ingurumari horretan bakarlanean ikusten dugu taldetxoaren aurretik, eta taldean doazen txirrindulari guztiek Lazkao mendin jokatu nahi dute beraien apostua egia esan ikusten ditugu, ura boteaz beraien gainetikan, eta egun bero honetan horrek ere zer esana izan dezake. Egia esan igoera oso esplosiboa da Lazkao mendikoa, esan bezala lehenengo kilometroa du benetan gogorra, 115 inguruko penditza du ia une oro, eta gera jarraian duen bigarren kilometro horretan lasaitzen da pixka bat, atxeden aldi adu, eta bukaerako azkeneko 300 metroietan beste igoeratxo bat dauka, eta bertatik zuzenean, helmugarantz doa hemen tartearekin egia esan, honek Lazkao mendiko lehenengo rampetarako izugarrizko lasaitu ematen dio txirrindulari honi, eta nor daki helmugara bakarrik iristeko ere aukera emango ez dute dion. Bai, oso txirrindulari indartsu dela ikusten da, desarrollo asko dauka sartuta hemen tramo llano hontan. Egia da, tartia dakala, baino atzetik grupo handi izan eta Johan Blanc bezalako txirrindulariak eukita, Lazkao mendi bezalako aldapatan. Tarte hauek erlatiboki txikitu iten diela. Ikusten genunean, Zaldibin ja atzetik eraso gehiago zeudela, ez? Hemen dago lasterketa burua Zaldibiko lehenengo kurbak emanez, hemen izango du baden batzuk, eta seituan egongo daia Lazkao mendiko lehenengo ranpatan. Hemen eskubira hartuko du desbio txiki bat, eta seituan ikusiko zuten bezala bidea asko estutuko da. Eta, hau da komentatzen genuen bide estu, arazoak eragin ditzaken bide estu hori, ez? Hau da eskubirako kurba, eta justo irudia galdu dugu, ez? Hemen atzetik datorren, lasterketa buru atzetik datorren taldia, favoritoen taldia esango genuke ja, ez? 5 kilometro faltan. Eta hemen dakagu Lazkao mendirako sarrerako kurba. Tenemos aquí la curva de la entrada a Lazkao mendi, como hemos comentado, peligrosa, con un tramo de cemento. Y enseguida tenemos la primera rampa, es la primera rampa la que es más dura, el primer kilómetro, y luego ya, es un poco, tiene menos pendiente, pero después de este primer kilómetro se hace muy dura. Bai, eta hemen hasi dira mugimenduak, aurretik doan txirrindularia Sankup, ez da edozein, berak ere emaitza izugarria baditu bere palmaresan, baina atzean joa hasi da, Four Fences Howers taldeko txirrindularia, ez du itxaron gainontzeko mugitzera, eta berak erabaki du bakarrikan aurrera jotzea izugarrizko joarekin ikusten dugu, esan bezala 1,15, 1,17 tarteko malda dago hemen, eta kostatu behar zaio, edonori honi jarraitza egia, esan taldeak ez du hausteko itxurerik egin, agian atzean baten bat geratzen hariko da, baina aurrean, oraindik ez dago indarrik bakarlanean aurrera egiteko. Ikusten ditugu txirrindulariak eseak eginez, pixka bat atzera begiratzerakoan, eta izugarrizko joarekin ez du geratzeko asmorik, eta lasterketa lehiatzera deitu adiren hor ikusten dugu zenbateko tartea den lehen txirrindularia eta atzekoen artean 19 segundu daudela jartzen du, baina benetan gertu dagoela talde ikusten da, 20 segunduko tartea oso distantzia gutxin ikusten izan daiteke, azkeneko 5 kilometroan sartu berri gara, esan bezala Lazkao mendik gaina hartuko dute 3 kilometro faltan, eta bertatik helmugara malda bera egingo dute azkeneko kilometroraino. Hemen geldialdia esan daiteke, baina ez hemen ematen ari dira txirrindulariak izugarrizko maldatan gora, baina aurrean doan txirrindularia ez da gelditzen, eta tarteak eusten dio atzetik taldea, inorrez da gai eraso batekin talde hau hausteko, eta berean jarraitzen du karrerak.
Orain oraintxe esaten digute tarteko helmugen 3. pasaeran, beste 3 txirrindulari guztiz ezberdinek puntuatu dutela, beraz, helmugan izango dugu tarteko helmugen garaiaren berri. Eta hor ikusten dugu txirrindulari bat, oraindik gehiago estutzen ari dena. Eta hemen gaude, esango genuke, Lazkaomendiko zatiko gorrena bukatzear dagola, ez? Ikusten dugu beste ritmo badakala guztiz, bere grupuarekiko, eskapatu azikoan txirrindularia pasadu beste ritmo batea. Eta 41 dorsala da Johan Blank, irabaztera deitua zen txirrindularia, bere gantziren begi guztiak, eta... Ikusten da beste ritmo badakala, guztiz beste ritmo bat, eta eskapadako beste kideik ez dakala ruedan, hor naiz eta, Jan Hernandez eta horrelako txirrindulariak taldean jun, Johan Blanken ritmoa guztiz ezberdina dela ikusten da. Esan bezala alare, Lazkaomendi goraka bai, baina beraka ere, bajada zer esan adakala esan dugu, eta ikusi behar dugu baita ere txirrindulari honek zakatxik egitea aldapa bera hortan, naiz eta, benetan bi izan kurba hola arriskutsuak. Baina aurrera doa Maldagora, egin du zaitirik gogorrena, orain atxeden aldia doka, pixka bat berak egiten du hor, eta indarrez baldin badabentzat bizikleta bota eta tarteak handiagotzeko aukera izan lezake Johan Blanke. Bakarrik handoa, atzean 3 taldetxoa eta atzerago beste 3 txirrindulari ikusten ziren. Gainontzeko txirrindulariak banan iritsiko dira atzetikan. Johan Blank bakarrikan, berriro ere Maldagorako zatitxoan, eta azken kilometro terdi honetan, kilometroan Lazkaomendi gaina eskuratzeko gogor egiten ari zaiola dirudi, hemen ez da horrelako maldarik eta sufritzen ari dela garbi dago, pinoirik altuenean katea jarrita, baina platera sartuarekin izugarrizko abia dandoa, hemen platera sartua eramatea izugarria da, eta atzean mugimenduak dira, Tojuti taldekoa mugitzen ez duten nahi Johan badakit ez den aurrekoa Johan Blankek tartea torezkero bakarrikan iristeko aukera badituela eta indarra badituela, eta hau ez lortzeko, lanean segitzen dute atzetik datozen 3 txirrindulariek. Zato Fauti da, igual horri indartsuna ikusten dugun txirrindularia, ikusten dugu berriro estutzen nahi dela, nahiz eta Team 31eko txirrindularia on pegatxi zaion, 3. txirrindularia hori ja soltatu du, ikusten dugu Johan Blanko hain goiko atal jan hortan da bilela, eta Tofautikoak ere bai ez, ikusten dugu, esan bezala, goiko zatila eramangarriagoa dela, baina hasierako kilometro horrek hankak guztiz txikituta utzen dizkizula. Como decíamos, tenemos aquí a Johan Blank en cabeza de carrera, él solo, y un corredor de Tofauti con otro del Team 31 Specialized persiguiendo, ¿no? Tiene 10 segundos y como mencionamos al inicio de la prueba, Lazkaomendi es un puerto que puede decidir cuesta arriba, pero si las diferencias son suficientemente pequeñas, también cuesta abajo, porque no es una bajada nada fácil. Tiene un par de curvas que pueden hacer que cometas algún tipo de error y te adelanten. Bai, esan duzun bezala, penditza handia duen jetxiera da Lazkaomendikoa eta kurbak engainoatu egiten dute, bigarren itxiera daukate, eta badira kurba pare bate bai, 180 graduko itxiera dutenak, izugarrizko kurbak, eta hala ere, indar pixka bat duenak pedalei emateko aukera duela ikusten da, hemendikan 200 metro Lazkaomendi gainan izango direla, eta atzeko taldetxoa ere hautsia izugarrizko joa. Eta ikusten dugu, Amerika dosala, David Gaffney, Team 31 Specialized taldeko txirrindularia gainean duela Johan Blankek, eta igual izango dugu esprina Lazkaoko metane baina, bi txirrindularia hauen arteko esprina. Repetxo hau falta delako haindik, baina, hortxe egoian bukatzen repetxo txiki bada, eta hortik bera ja bai, Lazkaoraino aldapa bera izango dela. Politalitzak esprina izatea bi txirrindularien artean, izugarrizko sasoian igotzen ari dira, gauzak ez dizkio erresa jarriko Johan Blanki Specialized taldeko txirrindulariak, eta Johan Blank orain bai maldan bera abiatu da, eta 5 segunduko tartea hemen dator ere bai Tofaul taldeko txirrindulariak ez duela karreraren arrastoa galdu nahi, eta maldan bera doaz, baten bat bereziki abila baldin bada malda bera, bere tartea egin dezake edo daukan tartea errekuperatu ere bai Johan Blank malda bera izugarrizko abiaduran abiatu da, eta atzera begiratzen du erreferente bila. Aldapa bera erabaki daiteke lasterketa bainat, ikusten dugu eta Tofautiko Matthew Peace txirrindulariak bertan dakala Team 31 Specializedeko txirrindularia, eta aldi berian honek bertan dakala Johan Blank, baina esan bezala,
tartiak 5 segundukoak izan arren, aldapa berak erabaki dezake lasterketa, edota, bueno, holako egoeratan betire bainat, naiz eta kanpotik erraixa ikusi azkeneko kilometroa jano izan dare, bueno, luzen daiteke. Oso gorra egin daiteke, gainera esan dugu bezala kurba desberdin egitu, eta arrankatu egin behar da kurba bakoitzeko irteeran, alegia frenatu eta azeleratzeko kurba dira, eta tarteak oso txikiak dira, eta abiadura izugarria maldan bera Lazkao mendiko jaitsiera honetan, esan bezala pedalak eman daitezken arren malda izugarrizko benditza duen jaitsiera bai da. Eta laister datoz kurba txar horiek, ikusiko dugu baten akatxe bat egiten duen, ikusten da 21 dorsala duen tofaltiko txirrindularia agian pixka bat, beldurtiago edo lasaiago hartzen ari dela kurbak eta espezial estaldeko txirrindulariak tartea handiagotu diola tofalti taldeko 3. doan txirrindularia ikusineko genuke lasterketa burua zertan den, zeren eta 31 espezial estaldeko txirrindularia dagoeneko desagertu da tofalti taldeko txirrindularien begibistatikan. Tofalti txirrindularien 2 kilometrometara, ikusten dugu kilometro eta 3 metro falta diela Johan Blankentzat, segura eski pasako luke, pasata izango du ja aldapa bera honen kurbarik zailena, esango nuke tofaltiko txirrindularia hartzen nahi den kurba hau dela zailena, eta esan bezala, Johan Blankek ja azkeneko paella falta du, eta Lazkao ondo, ja praktikamente, atzetik txirrindularia, Team 31 espezializeko txirrindularia bertan daka begibistan, eta betire bigarren dijoanan egoera erretxago izaten da txirrindulari baten referentzia dakazunean, bainat, aurrian jutia baino, ez? Bai, eta azkeneko kilometroan sartuta, bi txirrindulariak oso tarte txikia dute, esan oso zaila da tarte hau jatea, azken kilometro hauetan rotondara sartzen ikusi dugu Johan Blank, eta atzetikan Team Specialized taldeko txirrindularia, ezkerretara daukate 80 graduko kurba bat, orain egingo duela Johan Blankek momentu oraintxe bertan ezkerrera eta metako zuzenaldi hartuko du, gogoratu txikan bat dagoela eta zail egin behar zaio espeziale 21 taldeko txirrindulariari hau jatea. Oso indartsu Johan Blank txirrindularia, lasterketa helmugara ere eramatenaz. Hori da Johan Blankek irabaziko duela ematen du bainat, hona ez da Team 31eko txirrindularia izan, 5 segundu ingurutara, baina Johan Blank izango da garaia Lazkaoko etapan, eta beraz bihar maiotori eramango duen txirrindularia. Bai, azken 100 metroetan, azken 200 metroetan sartzear da Johan Blank, esan bezala txikan honetan akatsik egiten ez badu berea da lasterketa, atzetik handator espezialez taldekoak, aliketan denbora gutxina, ara eskuinetarako kurba eta orain ezkerretara hartuko dututenean. Eta hemen metako zuzengunia, hemen dakaguia Johan Blank, eta garrantzitsua biharko karrerari begira, zenbat segundotea ez izkenion bigarrenari, Hortxe dakago Johan Blank eskua gora ospatu du. Team 31eko David Gaffney izan da bigarrena Lazkaoko klasikan, oso etapa jendetsua ikusten dugu metako zuzengunia hau bainat, jendez beteta dola, Bai, ez da gutxia, ez da gutxia, 3. hemen dator Tofalti taldeko txirrindularia, Mathieu Pise izango da 3. postuan. Eta ea bainat, nondakagun bainat Sainz, lehenengo Euskalduna izango dela, behintzat Lazkao mendi hasierako ranpatan hori ematen zuen. Eta podiuma ez da erabakia geratuko, orain beste 3 txirrindulari sartu dira eta biharko borrokan parte hartuko dutela, garbi dago hemen txirrindulari ezberdinak Laister lehenengo 10 iristear, hemen 9. izango da Region Sud taldeko txirrindularia, hemen 10. eta zain gaude baina Sainz noiz iritsiko den helmugara lehen euskalduna izateko. Ez dakigu nola egoko zuen Lazkao mendi portua, baina ziur iristear izango dela txirrindularia. Johan Blank, irabazle, bigarren Team 31 Specialized taldeko txirrindularia, eta hemen Beñat Sainz, bai, hemen dator 12. postu horretan lehiatzean. Eta Beñat Sainz izango da lehenengo Gipuzkoarra eta baita lehenengo euskalduna Gipuzkoako klasiko honetan Beñat edatia eraz, bihar maiot berdea eramango duen txirrindularia, hain Gipuzkoak babestutakoa. Txalotzekoa zorionak, gaurko etapagatikan. Eta sailkapen hori bezala, gainontzeko sailkapenak ikusiko gara, nola hartzen diren, bai gazteenea, bai mendikoa, bai tarteko helmugana izugarrizko puntu pesta baitago, eta netara iristen diren posizioak ere, erabakigarria izango bai da sailkapen guztietan. Jarraitzen dute lehenengo taldearen partaide ziren txirrindulari horiek banan-bana helmugara iristen, pentsatzen dugu gehienak pozik izango direla egindako jardunarekin, egia esan biziri bai daude sailkapen nagusian, biharko
etapa polita geratu zaigu, egia esan intentzio desberdin asko ikusiko dira, tartean segundu gutxira jende asko dugu, lehenengo biak 5-6 segundura, eta 3. postuan ere, 3 lehiakide sartu baitzaizkio Tofauti taldeko txirrindulariari. Aber, orain pelotoia noiz azaltzen den metara, printzipioz talde tarte esanguratsu batera etorriko da, bertan gure euskaldun diren txirrindularien gehiengoa edo euskaldun txirrindulari onenen gehiengoa izango dugu, eta Beñat Sainzi egia esan lehen euskaldunaren maiota itxura honean jartzen zaio. Izan ere, bakarra izan, lehen ez hemen kanpotik etorri diren txirrindulariak jarraitzen dute iristen, ea euskaldunik baden bertan, Irukiko txirrindulariatik ikusi dugu Aratzuna Noe bera ere bai, Bidero San Anton eta Irune Aimarra ere bertan izan da, eta bai Iparraldeko txirrindularia, Bizkaiako selekzioa, eta konfirmazio ofizialaren faltan, gure kalkulen arabera, 2-8-4 dorsala izango litzake karteko Elmugen garailea, 3 txirrindulari ezberdinek puntuatu baitute 3 tarteko helmugatan. Eta, mendiko sarian arabera, gure kalkulen arabera, hortxe dakagu tarteko helmuga, Thompson, beraz, tarteko helmugen garailea. Puntu berarekin beste bi txirrindulari ikusi ditugu, eta jarraian mendiko sailkapena eta gazten sailkapenak ere ikusgarri izango ditugu edo beraien zain egongo gara. Helmugara jendea iristen, euskaldun ugari izan dira 4. talde horretan, hor baziren 6kote bat, 5kote bat, Beñateri Maiotori bihar eraso egingo diotenak, hemen limusin taldeko eta Nafarroako selekzioko txirrindulariak iristen jarraitzen dute, eta badator jendea pixkanak arantz egia esan, askorentzat karrera bukatzea soilikan nahikoa da, agian kanpotik etorri diren talde horientzat ez, baina bertako lasterkariak diren horientzat, askorentzat beraien bizitzan izango duten lasterkari hoberenekin egingo duten karrera da, beraz, metara iristea soilik eta Gipuzkoako klasikoan bizirik jarraitzea soilik, asko da txirrindulariagoentzako, hemen beste talde euskaldun gehiago... Javier Ugarte Mendia Irungo taldeko txirrindularia ikusi dugu metan sartzen orain. Biarri begira, Beñat, bihar ere streaming bitartez izango gaituz hemen komentatzen, biharko eguna bai sailkapen nagusitako lideren maiotekin izango dugula, egiako etapa izango da bihar, eta streaminga isten hasiko gara. Bai, agian kontatuko dugu pixkat egiako karrera zertan atzan, egiako karrera ez du gaurkoaren antza gehiagi, ez du horrelako errepika, ibilbiderik, baina 109 kilometroko lasterketa izango da, benetan kilometro gehiago dituen lasterketa, eta, bertan ere 3 portu izango ditugu, Astigarrako Bentaetatik pasako dira 2 aldiz, 3. mailako portua dena, eta Pasozabal bideako igoera egingo dute, 2. mailako igoera dena. Tartean, 2 tarteko helmuga izango dituzte txirrindulariek, eta bertan erabakiko da klasika honen amaiera nolakoa izango den. Aipatu bezala, gaurkoak 3 txirrindulari utzi ditu sailkapen buruan, eta puntuei dagokionez, bai tarteko helmugak, bai mendiko helmugak, oso pareko. Bihar 10:00 berriro ere, ikusiko dugu elkar egiako lasterketan eta Gipuzkoako klasikoko lasterketan. Bihar arte, Beñat. Bihar arte, Manol.
Basque. We are Basque. Ojalá podamos vivir un gran espectáculo. La verdad es que esto es impresionante, las imágenes que nos están ofreciendo son increíbles. Yo creo que está dando más de lo que... No sé si le va a pasar factura. Hortuak prestatzen, bigarren txandakoak. Txalo bero bat emango diogu, animatu. Gaina, berehala izango dira San Miguelko gainean lasterketa buruan diren 3 txirrindulariak. Kilómetros de carrera. Ea espremi horretan. A todos aquellos que no vais siguiendo, los 5 ciclistas escapados que ven como esa diferencia de todo. Farmatateko ezer erorikoa lasterketa. Orain airetik ikusten ditugun drone bidezko irudi hauetan, abaltizketara iristen ikusten dugu. Helmuga.netara garaipena gozatzeko modu ere izan du